Arratsaldeon guztioi, ongi etorriak Oian Eder Gasteizko Euskararen Etxeak antolatutako Minecraft minijoko ligara. Gaurko egunean, Gamerauntziren Twitch kanalean 3 minijokoetan ibiliko gara Minecraften euskaraz bideojokalarien trebesiak neurtzeko. Esan bezala, txapelketa honen antolatzaileak Oian Eder Euskararen Etxea da, Gasteizko Alde Zaharreko Montermoso jauregian kokatzen den kultur elkartea, eta bertan, euskara sustatzeko hainbat jarduera, deialdi, kontzertu, erakusketa antolatzen dituzte, denetarik antolatzen dute. Eta lehenengo aldiz, bideojokoen aldeko apustua egin dute Gamerauntzia elkartearen eskutik. Minecraft Liga honen helburua, gazteengan euskararen erabilera sustatzea da, eta horretarako euskaraz jokatu dezakegun Minecraft bideojokoa daukagu. Hau azpimarratu behar dugu. Esan bezala, Minecraft bideojokoaren hizkuntza gisa euskara hautatu dezakegulako eta erabat euskaraz aritu honetan. Eskerrak eman nahi dizkiogu izen eman duten parte hartzaile guztiei, antolatzaileak egia esan behar dugu, oso pozik gaude txapelketa honek izan duen harrerarekin, eta parte hartzea Euskal Herri osoari irekita egon den arren, Gasteizko gazteak animatu nahi izan ditugu parte hartzera. Beraz, aupa Gasteizko gazteak! Guztira, 3 minijokoetan arituko gara. Build Battleekin hasiko gara, gero OITC edota One in the Chamber, eta TNT Run bukatzeko. Partida bakoitzaren ostean, puntuak banatuko ditugu, eta bukaeran, puntu gehien dituena irabazle izango da. Berdinketa egonez gero, jokalari horiek TNT Run partida bat jokatuko dute irabazlea zehazteko. Lehenengo txanda bat jokatuko dugu, oraintxe bertan zeiretan, eta gero beste txanda bat. Lehiaketarekin hasteko, ez gaude, baina gure buruak aurkeztu behar ditugu. Minecraft zerbitzariaren lan teknikoa egiten Bingen galartza daukagu. Bera izan da zerbitzaria txukun jarri duena eta orain azken orduko arazoei aurre egiten ari dena. Arratsaldeon Bingen, hortik zabiltz? Bueno, uste dut ez dagoela hemen konektatuta, baina agurtuko dugu Bingen, eskerrik asko egin duzun lan guztiagatik, lan galantik jarraituko ari zarela lanean. Hemendik ere Aritz Odriozola daukagu, txapelketaren puntuazioak jarraitzen lagunduko diguna. Kaixo, Aritz, zer moduz? Kaixo Maitane, ondo. Ja prest jendean puntuazioa neurtzeko eta ikusteko nor pasatzen diren final handira eta garaiak zein izango den. Eta sortea, opa, ja. Bai. Adi egon, puntuak ondo idatzi, zuk emango dizkidazulako puntuazioak. Eta hemendik ere gaur Gari Larrañaga agurtu behar dugu, bera zuzeneko honen errealizazio lana egiteaz gain, parte hartzaileak ere gidatuko dituela gaurko egun honetan. Arratsaldeon Gari, zer moduz? Ba, hementxe, bi pantailetan eta prest lehiaketari hasiera emateko. Beno, dena kontrolpean daukazu, ezta? Bueno, esango dugu baietz, eta hala da, baina ondo. Bai. Gari noizbehinka izango dugu zuzenekoan komentatzen, eta esan bezala Aritzek puntuazioekin lagunduko du, eta bueno, ni Maitane jungitu nauzue, eta gaurko zuzenekoaren gidaria izango naiz. Zerbitzarian eskutatuta egongo da Gari, eta berak jarraituko ditu parte hartzaileak, eta berari esker, berak ikusten duguna izango da guk ere zuzeneko honetan ikusiko duguna. Beraz, Twitchen bidez jarraitzen ari zareten hori, txatean komentatzera animatzen zaituzteku, ibiliko gara ere pixkatxo bat irakurtzen, jadanik ikusi dugu jende asko ari dela galdezka nongoak zarete, eta bestelakoak, ere betxandan, bigarren txanda horretan jokatuko dutenak ere bertara gonbidatzen ditugu. Eta, hasi baino lehen parte hartzaileei pazientzia pizkat eskatu nahi dizuegu, izan ere, hainbeste hainbeste parte hartzaile zarete, txandak egin behar izan ditugula, beraz, ego nadi, orain lehenengo txanda hasiko da, eta gero 7 aldera kalkulatzen dugu hasiko dela bigarren txanda. Eta, oraintze Oian Eder Minecraft minijoko ligaren lehenengo taldea hasiko da, eta esan bezala, 7 inguruan bigarren txanda. Guazen beraz, lehenengo parte hartzaile taldearekin. Ikusten dudanez, prest gaude lehenengo minijokoarekin hasteko, Build Battle, eta tira, oraintxe bertan
parte hartzaile guztiak Build Battle izeneko gelaskara joan beharko zarete, eta horretarako zeharkatu mesedez bertako atea. Ja, danik ikusten dut nola ari zareten guztiak pixkanaka sartzen. Eta zer ikusiko dugu lehenengo partida honetan? Parte hartzaileek gai bat aukeratu beharko dute, eta izenak dion bezala Build Battle norgehiako bat izango da, baina eraikitzeko norgehiagoka bat izango da. Guztien artean gai bat bozkatuko dute, parte hartzaileek hainbat aukera izango dituzte, bat aukeratuko dute, eta ondoren gai horri lotutako eraikuntza bat prestatu beharko dute 10 minututan. 10 minutuko epea izango dute, gai horri lotutako eraikuntza bat Minecraft barruan egiteko. Eta amaitutakoan parte hartzaileek azkar bozketa egin beharko dute eta besteen lanak ebaluatu. Eta hauen artean, balorazio berena duena izango da irabazlea, eta guztira 3 puntu eskuratuko ditu, eta bigarren hoberenak 2 puntu, eta hirugarren hoberenak puntu bat. Horiek izango dira gaurko lehenengo puntuak. Prest gaude lehenengo minijoko honetan hasteko, eta hoian eder. Bai, esan Gari. Bai, orentxe bertan irikiko dugu kristala, eta sartu berko duzue goiko kartelean, bale? Hemen dikan goiko kartelean, danok mesedez goiko kartelera. Bai, gaurko lehenengo minijoko honi hasiera emateko, ikusten dugunez irudietan kristal batekin estali ditugu kartelak, eta parte hartzaileak kartel horiek ikutu beharko dituzte laster asko, eta prest gaudenean ikusiko dugu. Bozkaketa bat egingo dute parte hartzaile guztiek, ikusiko dugu gure Gari realizadorearen irudiak ditugu bertan, eta ez ahaztu, faltazeatenok, goiko kartelari eskuineko klika egitea. Hori da, partida hasteko beharrezkoa izango da kartel erdian dagoen kartel hori ikutzea, eta zer moduz goaz, Gari, ia txibatuko diazu. Arpakatuka atzeratu pixat ikusteko, besteek aukera izan dezaten sakatzeko. 15 pertsona daude, ja pres gaude orduan? 15 pertsona daude prest hartzeko, eta horrek esan nahi du 2 lagun falta direla, prestatu behar direla sartzeko. Ikusten ari gara oso skin politak dituztela, ezta? Baten batek dauka Minecrafteko skin normala, baina beste batzuk ere Nobita da hori? Nobitaren gorria, kamiseta gorri eta fraka horiekin. Sintxan gehiago maten. Bai, Sintxan. Sintxan. Joan, goiko kartelari sakatzen mesedez. Bai, nik uste 15 diala seku kontatu gabe izan berdu, ezta? Ontxe, esan bai, momentu txoaten da horki hasiko gara. 15 jokalari baditugu, horrek esan nahi du norbait kanpoan geratu dela, eta zerbitzariaren arazoak izan badira. 2 falta dira. 2 falta dira. Eta, gure arauetan adierazi bezala, arazo teknikoak badaude, kanpoan geratuko dira, eta txapelketak aurrera jarraitu beharko du. Saiatu gara aurreko minutuetan, aurreko orduan olako arazoak konpontzen, inkluso onartu behar dugu egon dela mundu mailako arazo bat, Minecrafteko zerbitzariekin, eta ala nola, eta, eskerrak konpondu egin dela, segulako gure esku hori konpontzea, eta, zorionez bai, hori konpondu egin da, eta gaur hemen ikusten ari garenez zerbitzariak funtzionatzen du. Bale, 2 pertsona falta dira, azkenengo deia hau izango da, eta 15 segunduan ez baldin badia sartu, kanpoan gelitzen dianak, kanporatu izango dira. Orduan, danok sartu baldin baduzute eta eskubiko klik egin goiko zean. Ikusten dudanez, badaukagu hemen erabiltzaile bat, Pepe Juan, uste dut arazoren bat daukala, bidaliko diogu mezu bat, eta testu bitartez mesedez erantzun honi. Eta esan bezala, laster hasiko dugu hau, beraz,
arazoren bat baduzue, oraintxe da momentua, bestela hasiko gara, oraintxe bertan Build Battle honekin gogoratu. Hainbat gai proposatuko zaizkie parte hartzaileei eta horien artean bat bozkatuko dute. Hasi dira, dagoeneko bain bozketan egingo dira, hori da. Eta beraz, hasi da. Denbora pasadala jartzen du, bueno, vale, ez da zer gertatzen. Niko hain eskubiko klik eginda, barora sartuko naiz. Azken finean neko denbora izan dute parte hartzeko. Eta txapelketa hasi da. Hori da, txapelketa hasi da, eta gaia koronavirusa da. Koronavirusa, uste dut modako gaia dugula, eta gainera Gamerauntziak orain dela 2020an antolatu zuen txapelketan ere gaia izan zela, ere Build Battle honetan. Eta 10 minutu dituzte jokalariek, beraien eraikuntzak hasteko, eta hori ikusten dugu, badagoela bat, ja gogorazi dena, plataforma bat eraikitzen, eta egia esan ikusten dugunaren arabera nahiko patxadas ari dira batzuk, ezta? Hor ere kolore berdea ikusten dugu, arrosarekin ere, proposamen desberdinak, eta, nik gogoak ditut ikusteko, ni egia esan Build Battle asko gustatzen zait, eta gure parte hartzaileen originaltasunaren gaitasunak eta eraikitzeko gaitasunak ikustea asko gustatzen zait. Onartu behar dut ni ez naizela oso trebea Minecraften eraikitzen, baina etxolatxoak, justo nahikoak, nire gauzak gordetzeko, bai, horretarako bai, baina Eiffel dorrea eraikitzeko ez. Zer moduz aritzen zarete zuek eraikitzen Minecraften, Aritz? Bueno, nire eraikitzen naiz oso trebea. Baina, egia da jolas honek, beste bi jolasek gehiago eskatzen dutela Minecraft mekanikoki ondo jakitzen, ibiltzen jakitea. Aldiz honek kreatibitatea izatea zeiten du, premiatzen du. Eta, zea hori daukaten jokalariak aterako dira joku modu honetan irabazle ez. Eta, pixkat ja ikusten jendea idala bastante diseinu bereziak egiten. Hemen pertsona ikuste egiten nahi dela alako mutikon bat egoiten nahi dela, kamiseta gorria eta praka urdinakin. Eta, hemen beste bat eraikuntza moduko bat egiten nahi da, ez dakit, agian ospitalen bat edo egiten nahi da, elpatxi da, eta, bakoitzak zeiten du. Beira, hemen beste bat oea egiten nahi dela ematen du, imaginatzen izango ala, sukarra daukazunean egoten zian tokia. 7 minutu ditugu, eta gauza politak hasi dira egiten 3 minutu pasata. Bai, azken finean, gai ateratzen zaizunean pixka behar, denbora bat hartu behar duzu, pentsatzen ze eraikitzea nahi duzun, ez? Ze, koronavirusa ez da inerreza adierazteko dibujo edo eskultura batean, eta azken finean, gero besteke ikusten dutenean zerbait ulertzeko erraza izan behar du, eta itxurozoa, ez? Orduan. Ikusten dugu kolore berdeak nagusi direla. Bai. Bai, eta ere izango nuke eraikuntza aldetik, gero ikusiko ditugu gertu, ez da, bakoitza, baina ematen duenez, badaude eraikuntza batzuk antzekoak direnak. Ez gara, saiatu dugu eta eskatu dugun mesedez, sartzea beste parte hartzaileen lanak ikustera, baina gu antolatzaile bezala aukera hori daukagu, ezta, mugitzeko eta alde batetik bestera ibiltzeko. Bai. Gehien bat ikusten da, jende askoa ideala itentzea, ez? Virusaren mikroskopioko zea hori ez. Irudi hori egiten ari dela, ez? Nahiko esanguratsua da. Eta, beste bat mutila hori da musukoakin egiten, ez? Beste ikur bat koronavirusana izan dena, musukoa ibili behar izaten da. Eta, horrelaxe, hemen bat estatua erraldoia egiten nahi da, ez dakit altueraz nahiko izango duen. Agian zabaia jotzen du. Hori da. Tope bat dagolako, muga bat da, eta muga bat dago, beraz, kontu zibili beharko da, eta agian azkar hori txikitzeko aleginak egin.
Eta beira, hemen oekoa egiten ari dana, bueno, pertsona egin du oe barruan, begiak, eta begiak restonak egin ditu, eta holako oso ondo da da, ze begiak ematen du geizki da hola mareatuta bezala. Oso ideia polita izan da hori. Bai, kasu honetan garrantzitsua da ze material aukeratu. Material bakoitzak ezaugarri eta textura batzuk dituelako, eta adibidez redstoneak olako distira berezi bat dauka, eta hori hori ere positibo da erabiltzeko, ezta? Eta gero balorazioak egiterakoan agian ere ondo baloratuko dute bere beste parte hartzaileek, izan ere, kasu honetan irabazlea beste parte hartzaileek irabaziko dute. Norberak ezin du bere lana ebaluatu, baina bai besteena, eta gainera kategoria bereziak sortu ditugu, ezta? Nota txarrena, ximaurra da. Bai. Bai, uste dut urrengoa zakarra dela. Bai, hori da, bai. Egokia, gero epikoa, eta ja oso onak diren lanak izugarriak izango dira. Hori baloratu beharko dute gero. Bueno, laster, ja 3 minutu eta 50 segundu geratzen dira hau amaitzeko, eta ja pixkanaka, bai, ikusten ari gara nola ari diren bukatzen. Eta, bueno, badaude virus batzuk kaktus itxura dutenak, arantzak eta guzti. Bai. Baina, bueno, pixkanak ari dira, eraikitzen, hanbet zenbait ikuste ditugu, ja, lurra ere ari diela kolorez aldatzen. Eta, bueno, garrantzitsua jolas honena, batipat, noski eraikuntza zeiten duzu, baina zure botuak beste jendeak bozkatu behar du, beraz, ez da zerbait objektiboa zen laizkena, subjektiboa da, baina, bueno, zeure taldekideek zeiten dutena, bozkatzen dutena da. Bueno, taldekideek, zure aurkariek bozkatzen dute, beraz. Azken finean, beste proban aldean, beste proba guztiz objektiboa dira, hau da, OITC-en, hilketa gehien egiten ditunak irazten du, bueno, hilketa edo bai lortzen ditunak, eta teneterranen, hori, erortzen azkena geratzen dena, ez? Abilezia hor, bai. Hori da, abilezia, berda, pixa parkour estilora eta, bueno, estatu arraldo egiten izana, alago, neko, zera, indu, eszena itxurozoa indu. Egia da. Barreura pixat ematen du behintzat. Hala eta guztiz ere ez dakit ni hori koronavirusaren sintoma denik, Bai, esango nuke, bai, Omikron atasekoa badala hori, Nik bi aldiz pasadet, nahiz da txintxo portatu bi aldiz pasadet, eta bigarrengo, Omikronen bai sintomologia hori, ni asintomatiko izan ez, baina bai zegoen sintomologia hori, botak egitarena eta hori, bai. Pixka bat. Batzuei gertatu zaio, Ez da izan oso orokorra, baina batzuei bai. Orduan, bai, igual kasualidades honen inguruan operari tokatu zaio, orduan, ez dena hori jarri digu. Agian hori da, agian historio pertsonal batean oinarritutako eskultura dugu, hau. Bai. Pero ni behintzat gizartearen euneko horretan nago, zeina ez da kutsatu, nik dakidala. Bigara, behintzat. Gu kaso raroa, gea. Ez dakit, nolan posible gaur egun hori gertatzea, baina, bueno. Agian harrapatu dugu, baina ez gera enteratu, ze. Etorkizunean aztertuko gaituzte. Bai, bueno, nik aurrengo aliz harrapatu nunean, hor, izan un buruko min eta hola, baina bigarrengoan adibidez asintomatiko izan, eta jakin nuen positibo emanuela, kasualidades txa egin nolako, Antigeno, ni bestela normal, neon. Etxian danak pasa dute, bueno, umeak ez, baina beste guztiek bai, eta ni ondo neon. Orduan. Eta zorionez Minecraft txapelketa honetan esaterako ez gara elkartu behar, beraz gure distantziak mantentzen ditugu online konektatuta. Seguru gaude. Azkenengo minutuan sartu gara. Hori da. Beraz parte hartzaileak bukatzen joan, bai, alde neinean behintzat. Bueno, azkenean 14 jokalari bakarrik ditugu honetan, horrek esan nahi du bidean gutxi batzuk geratu direla, sentitzen dugu, baina komentatu genuen bezala,
zerbitzarian frogak egiteko tartea izan dute parte hartzaileek aurreko egunetan, eta gurekin harremanetan jartzeko aukera ere izan dute, saiatu gara azken momentura arte inzidentzia hauek konpontzen, justo azken momentuan asko agertu dira eta sentitzen dugu, baina txapelketak aurrera jarraitu behar du. Eta hiru, bi, oraintxe bat, eta amaitu da. Bueno, orain hasi dira bozkatzeko. ebaluaketak. Hori da. Lehenengo eskultura ikusten dugu, ez? Koronavirusan, virusaren beraren egitura ikusten da, eta halako ez dio amaitzeko denborarik ematen dunez, baina toki gorri Orain baza. Nikorena ikusi dugu, orain Erkan Kapinofena, eta bai, Xiringa oso ondo egin du, bai, gustatzen zait xiringaren diseinua, eta virusenaren nahiko berezia da. Bai, arantza horiek. Hau pakatuka zana, txapela ez dut oso ondo ulertzen. Virusaren egitura izan daiteke, txapela modukoa. Urreta diamantez egin da. Bai. Zer gehiago daukagu hemen, bai, musukoa. Virusa eta musukoa. Koloren kombinazio polita, bai. Alabezen koloreak. Uste nun errealekoa dira esan bertzuruela garitz. Ez. Zer gehiago daukagu hemen, hasi ere... Babiran oso ondo du, maskariak imutila. Hori da. Eta hau xiringa izango ala pentsatzen. Bueno, dibab daukagu orain, eta bere proposamena. Estruktura. Eta honetan kapa desberdinak egin dituela ikusten dugu, lau kolore kombinatu ditu. Hori ere baloratzeko da. Bueno, eta hemen... Konfinatuta da hon bat emada hor barruan. Ze ona! Eta virusarekin gainera hola partikulak ikusiten diala. Epintzen du batean, hau ohean dagoena, uriberena. Antzen baten da geizki da hola, zen begi hoiekin ondo ezin egon. Bueno, bitartean parte hartzaileak bozkatzen ari dira. Bai, guk ez da ikusten, baina... Laster jakingo dugun orden irabazlea. Berriro ere, hemen virusa, eta ikusten dugur daukala kofre bat, kutsatxo bat goian, eta norbaitari da begiratzen, iazuen dagoen barruan, utxik dagoela imaginatuko dugu. Creeper buru batekin. Eta, bueno, hau ere ematen du zea dala. Etxe modukoa da, baina koronavirusan tematikakin pixkat, ez? Bai, metafora bat izango da agian. Bai. Eta... Ninik zen txanda. Eta etxetxoak berriro ere jendea barruan konfinatuta eta kalean, kanpoan, hor daukagu. Bueno, kartel bat dago, kartelan seguruenik zerbait idatziko zuen. Etxean gelitu zaitezte jartezun, horrelako zerbait. Eta, bueno, maskaria gendu du eta... Bai. Goragalea izango zuen eta botaka egiten nahi da. Eta beste bat daukagu hemen. Eta virusa eta debekatuta. Bai, virusa debekatuta. Space Invader bat dirudi virus honek. Bai, hoxe ditzen petzatzen, egia esan da. Aian koronavirusare Space Invader bat da. Seguru, egon zer gauza. Berriro ere hemen daukagu virusa eta etxetxo bat da, bai, ez da? Hospital bat izan da, eritetxe bat. Bai, goian gurutzea daukata. Eta koloren... irabazlea, hasi 26 daukagu, gero Nati, MCK eta El Patxi. Beno, baditugu eguneko lehenengo irabazleak. Eta honekin, lehenengo Bill Battle txapelketa jokoa amaitu eginda, eta horrek esan nahi du, oitese hasiko dugula oraintxe bertan. Beno, lehenengo puntuak apuntatuko zenitula aurra ikusten dut, Aritz, eta bitartean... Bai, eta bitartean gure parte hartzaileak oiteseko gelara sartu daitezke, lobia zeharkatu ondoren. Bueno, El Patxi ikuste dugu ikurrinaren koloreak daramala sorbaldan. Vale, momentutxo batean itxaron behar dugu, kartela jartzen ari da eta gure administratzaile txaun txit gorena, beraz lasai egon eta prest dagoenean hasiko gara.
Nik uste du... Eta, bueno, bitartez igual, klasifikazioa zaten dugu, naiz eta oraindik proba bakarra da, baina, bueno, Azio eta Sheik 3 puntu dauzka, bera izan denez garailea. Bigarren postuan Nati MCK dago, 2 punturekin, eta El Patxi 7 puntu batekin. Beraz, 3 horiek hasi dira ja taularen goiko parteak okupatzen. Bai, eta hasi Eta dira orain- kartela prest dago, eta hasiko da, beraz, azkar sartu, Bai, kartelera joan, eta... Ui, danak ez geha sartu, Bai, hemen ikusten dugu partida hasi dela eta guztira Bai, Bai, kanpoan 2 geratu dira, beraz. bai, arazo Agian amaitu behar da. Bai. ba Bueno, gure etxe, jendea sartzen ari da oraindik, A ber, etxen zer zaten duen administratzaria, lak daukat, bai. Hori da. Danok daukagu lak. Vale. administratzailearen erabakia Segundu izango bat, da. vale. Arazo tekniko txiki bat daukagu, beraz, lasai egon. Gertatzen diren gauza dira, zuzenekoak. Baten bat mareatzen baldin bada hemendikan barkamena eskatzen dugu. Mhm. Eta bitartean azalduko ditut arauak. Hori da, bai. Gaurko bigarren minijoko honetan, oian eder Minecraft minijoko liga honetan, OITC izeneko jokoa dugu, ingeleraz One in the Chamber esaldiaren akronimoa dena. Eta, beno, itzultzen badugu, ganberan geratzen den azkena, izango dela garaia esaten digu izenak. Minijoko honetan jokalariak ganbera batean sartuko dira, ikusi dugu jadanik, eta beste bideo jokalariak gainditu beharko dituzte. Horretarako arkua eta gezi bat daukate, eta hauek erabili ostean, gezia erabili ostean, Bai, sartu, dano kartelai, eskuineko klika eman. hori da, mesedez, erabiltzaile Mesedez, guztia lehenbailen. sartu hori ikusten dugun kartel horretan. Eta esaten ari nintzen bezala, erabiltzaile guztiek arku bat eta ezpata bat daukate. Bueno, ikusten ari gara nola agertzen ari diren jokalari guztiak gure realizadorearen aurrean. Bai, pixkat psikodelikoa irudia. Ikusten dugu, kanpora bat bota dagoela. duela zerbitzuak, bai. Bueno, gure administratzailea ari da JK lanean, guazen segundutxu batzuk itxoitera. Bai. Eta esan bezala, joko honetan parte hartzaile guztiek Vale. bi arma dauzkat. Teneterran igual egingo dugu. Bai, Eta aldaketa denbora txiki bat. emango diogu Hori da. administratzaileai arazoa laguntzea konpontzeko. Hori da. Guazen askarazko parte hartzaileak teneterranera. Teneterranera. Bai. Orain azalduko dut zeintzuk diren teneterraneko arauak oso simpleak direnak. Oian, eder Minecraft minijoko liga honetan, lehenengo txandan ari gara jolasten, eta, bueno, arazo teknikoak izan ditugunez, bigarren minijokoa alderatu behar izan dugu, OITC eta teneterranekin hasiko gara. Eta kasu honetan, arauak oso simpleak dira. Mapa itxi batean agertuko dira gure parte hartzaileak, eta lurra desagertu bitartean denbora gehien jokoan irauten duen jokalariak irabaziko du. Beraz, hemen trebezia izan behar da, hainbat jokalari izango dira, lurra desagertzen joango da, eta ez dago denbora mugarik. Zoru gainean gehien irauten duena izango da jokalaria. Oso simplea. Vale, 4 pertsona falta zaizkigu, sartzeko. Etorri, teneterranera etorri, bai. Hori da. Beratzean joa bat atzean utzi dugun. Ez, printzipioz dana gaude barruan, vale? Beno, aurrera goaz honekin, eta... Vale, 14 daude, bai. Bai. Teneterran, espektate. Eta guazen ikustera, ia, hasi gaitezkeen. Hori ikusten dugu nola pixkanaka Vale. garen azten, eta hor hasi da, zelai erraldoia daukagu, oso handia dena, eta kontu zibili, ez zaitezte geratu geldi, zeren eta... Bueno, azteko... 30 segundu falta dira, azteko... Baina, hasi bezain laster, lurra desagertzen hasiko da, beraz ez egon geldi. Hasi mugitzen. Bueno, arazoren bat dauka erabiltzaile batek, David Rexek, zerbitzarian sartzeko arazoak dituenak.
David, mesedez, jarri harremanetan Galaiparekin, gure administratzailearekin, eta konpondu ahal badugu, konponduko dugu, baina Esan behar dago, David Rex bigarren taldekoa dala, beraz, zazpiretan sartu behar dela. Eta hasi da, ja. Bai, hasi da, Bai, David Rex bigarren txandan bazaude, oraindik ezin zara zerbitzarian sartu, horretarako baimena behar duzulako, eta bigarren txandako parte hartzaileen baimena zazpirak ingurutan irekiko dugu. Eta bai, ikusten dugunez, oraindik daude jokalari batzuk lehenengo pisu horretan, eta beste batzuk jadanik erori egin dira. hainbat erori dira. Bai, guk sortea daukagu ari garelako gure realizadorearen irudiak ikusten, eta ikusle bezala ari garenez, ez gara eroriko, ez gara inoiz eroriko, beraz, jokoa ikusten dugu, baina ez parte hartu. Eta ikusten dugu goiko pisoan DTC Paul daukagula alde batetik, eta beste pertsona ateroendik goiko pisoan ikusi ez dakit erori dan oraintxe, baino orain goiko pisoan geratzeak abantaia handia ematen dizu, ez bazea eroitzen, ze azken finean poliki joan zaitezke, lasai asko, eta asko abantatu besteak erortzen dian bitartean. Baina arazoa dauka, zulora eroitzen mazea, posiblela behan ere utzunea topatzea eta uretara jutea zuzenean. Beraz, bi aldeko txampon badala esan dezakegu. Ikusten dugu txatean nola, gure Minecrafteko txatean, nola adierazten digu nortzuk ari diren ja erortzen, el Patxi orain erori da, eta baten bat geratzen da oraindik. Eta listo. Eta bukatu da. Uribek iraziu. Uribe lehenengo postuan, Dibat bigarrenean, eta el Patxi hirugarrenean. Zorionak hiruroi. Eta horrek esan nahi du, orain bigarren partida jokatuko dugula, jadanik 3 puntu, 2 puntu eta puntu bana lortu dute 3 irabazle hauek, baina bigarren partida bat jokatuko dugu orain bertan, eta ostean bai, oitezera joango gara. Vale, berriro sartu berdezue, mutilok eta neskak, bigarrengo partida, eta galetu dute zenbat partida izango didan teleterranekoak, eta 2 izango dira. Hasi 26 galetu du. Vale, a ber, mesedez, teneterranera enok, askar. Oso ondo, nati. Vale, perfecto, danak barrun. Bai, hasiko da oraintxe bertan teneterranen bigarren partida. Gogoratuko dugu Bilbateleko partida bakarra jokatuko dela, teneterraneko 2, eta oitezeko 2. Eta berdinketa egotekotan, kasu horretan, berdinketa apurtzeko, beste teneterran partida bat jokatuko dugu, berdinketa hori jokatu behar dutenen artean. Zan beharra daukagu baita ere, teknikoak oentxe esan digula, oitezek zerbait ez dula ulertzen ze arazo izan dezakeen, orduan momentu batean, teneterran amaitzen dugunean, zerbitzarea berria biarazi beharko dugula, beraz, 5 minutu izango diazko jota, eta sartu eta ea badabilen. Bestela ikusi beharko dugu ze soluzio ateratzen dugun. Baina, bueno, ez dugu ulertzen zeati dabilen gizki, ze probak egin ditugu eta perfecto zabilen, eta orain, agian jende askorek oso asko dalako izan daiteke, baina, bueno, arraroa da. Eta lehen omaitanek esan du, gaur ez dabil Minecraft kolasa bera oso ondo, ez gure aldetik, baizik eta Microsoften aldetik, beraz, arazoak egon daitezke, eta bea, ea soluzionatzen dan, ez? Berrabi arazita soluzionatzen dan, ze oitezeneko jolas polita dalako. Bai, jolasteko polita eta ikusteko baita ere. Baina, bueno, lasai egon, oitezek akatsakin jarratzen bali madu, egingo duguna da, TRT saio batzuk gehitu eta listo. Adibidez. Edo build battle. Edo beste build battle, igual build battle bat egin eta listo. Bai, lasai, badaukagu zer egin. Astera doa, lurra zida desagertzen, eta bagoaz. Bai, eta hala, ja jendea zida eroritzen. Bai, hori da. Baina oraindik ez dago inor kaleratuta. Eta mapa handia da, egia zan, baina 2 solairu daude bakarrik, beraz, akatsak egiteko margen gutxi daukazu, ze 2 akatsa egin da ja, beira, jende bila bat ja kaleratu dago, 3 daude. Pakatu Paza, DTC Raúl,
EV bikoitza, 66AX, Ninix ere erori da. Mhm. Bueno, momentuz, lehenengo txandako... Txatean jarri du estaino. Microsoftek ezin du hainbeste jendetza kudeatu. Hori da. Ez que baitxe bertan diru asko gastatu du Activision Blizzard King gerozten, eta nik uste hor daula arazoa. Bai, hori eta arrakasta handia izaten ari dela, Oian Eder minilloko liga honek. Bai. Bai, teknikoki, naiz eta ez eman, teknikoki neko erronka handia da, hainbeste jende hartzen duen zerbitzari bat. Horren beste, eta horren ondo jutia, net esan, naiz da, arazo txiki hori izan, beste guztia perfecto jundata. Bai. Hori da. Oak, zuzeneko kontuak. Olako gozake aurrera ateratzen berdieta. Eta azkenekoak geratzen dira. Bai. Uribe erori egin da. Aurreko irabazlea erori egin da. Eta hemen jarraitzen du, El Patxi jarraitzen du, lehen hori puntuak atera ditu El Patxi. Hirugarren geratu da. Hemen ikusten dut. Eta El Patxi naiz eta puntu asko esatera, pixkanaka puntu atzuk ateratzen nahi da, eta horrela... Aurre hartu dezake, Aurre hartu dezake, Bueno, diba, dirabazle, El Patxi eta Uribe. Lehenoko berdinak. Hori da. Aurreko berdinak dira orden desberdinean. Hori da, orden desberdinean. Oain lobira etorri denok mesedaz, guazen lobira, guazen hasierako pantailara, momentu batxo batean. Sarreran pixkat itxerongo dugu, gure administratzailearen aginduak. Bai. Eta bitartean, aritz, ezaiguzu zeintzuk dira emaitzak. Itxoen aktualizatzen nahi naiz, beraz, segundu bat tardatukoet ateratzen taulak. Lasai. Denbora badaukagu. Zerbitzaretik aterako gera eta oraintxe bueltatuko gara, bale? Oain ikusiko duze prozesu osoa zein den, gure administratzailearen lana, alegia, garrantzizkoa dela, eta hemen ikusiko dugu. Parte hartzaileak eskazkatu, oain berriro sartuko gara eta berriro deituko zaituztegu, bale? Lasai. Azkenengo OITS partida hori egiteko. Alba lima dugu eta ez dela build battle bat egingo dugu eta aurrera. Bale, klasifikazio gobala pixkat esan dezakegu, momentuz lehenengo postuan Dibat doa, Dibat 980, 5 punturekin, bigarren postuan Uribe 7-0 doa 4 punturekin, bueno, itxoina. Vale. Segundo baten itxoin, aktualizatu erdet eta gauza bat. Lasai. Vale. Orain aktualizatuet. Bueno, Dibat lehenengo postun esan dugun bezala 5 punturekin. Bigarren postuan berdinduta El Patxi 7-7 eta Uribe 7-0. Eta gero, laugarren postuan Asi 26 3 punturekin. Eta Nati MCK 2 punturekin, 5. postuan. Beste guztiek punturik ez daukaten momentuz. Eta, bueno, TNT ranen, OITZ-en erabaki beharko da. Hori da. Bestek hor daukate puntu gutxi batzuk ateratzeko aukera. Gutxien espodioan sartzeko. Zerbitzaria prest dagoela, beraz, mesedez parte hartzaileak berriro sartu zerbitzarian. Hori da. Eta, bueno, Dibadek ia esan dezakegu finalerako pasea poltsikoan duela, eta baita Patxi eta Uribeken oso neiko probabilitate handia daukate, beraz, beste gozo ondo egin beharko dute OITZ-en, oso ondo egin beharko dute, bat Patxi eta Uriberen aurka, nahi badute pase bat, finalerako pasea irabazi, eta jendearen sartzeko zaien gogea. Bai, badakigu zeintzu diren falta zaizkigunak? Partiak konektatu bitartean, saiatuko gara OITZ-era sartzen. OITZ-en zema partida dira? 2 partida dira, printzipioz, eta ikusiko dugu ja funtzionatzen duen. Probatu behar dugu, eta... Akatsa jarraituko baluen luke, ez kezkatu, build battlera pasako ginateke, eta listo. Eta horrekin konponduta. Bentsa soluzioa badaukagu, beraz, ez kezkatu. Guatzen OITZ-era guztiok, eta gure administratzaileak jarriko digu kartela, prestatuko du kartela. Beraz... OITZ-era, jende guztia, mesedez. Bai, hori da. Marujito eta John Txunix. Danok gaude ez, printzipioz? Zerbitzarian sartuta bai behintzat. OITZ-era guztiok. Vale,
ari dira sartzen, ni azkena sartuko naiz, jakiteko... Utxentxoen falta dirata, lobian daudeta, Jontxuniz eta Marujito, oitezera, mesedez. Hori da. Jadanik ikusten dugu nola parte hartzaileak sartu dira Jon, oitez partidan. oitezera, ez dakit, zean dago, lobian dago Jon, ez dakit entzuten diguzun. Bueno, esango dut, arazo berdinak jartze dula, pixka bat erresago, baina saltatzen ibiltzen dago, bai. Bai, bugeatuta. Bugeatuta dago, bai. Horik ez honekin, badaukagu zerbait egiteko, badaukagu nola urrengo pausua zein den zehaztuta. Bilbatelera junberko, ja. Hori da. Pena bada. Sentitzen dugu zerbitzarian arazo izatea, baina zuzeneko kontuak dira hauek. Bai. Eta gero bigarren txandan, logikoa denez... Berdina egingo dugu. Hori da. Eta listo. Egingo dugu, horrena build battle bat, gero... Bi build battle egingo ditugu. Bai, itxoin, igual arazoa da, ze berez, basamortuan jolastu berginen edo ondartzan, galaipa? Basamortuan, laugarrena, bai. Laugarren antzen, bale. Bueno, arazori gabe, goazen denok berriro build battlera eta listo. Horrekin, konponduko dugu. Hala. Ez da arazoikan. Konponduko dugu horrekin. Gure administratzaileak esaten digu hautsi egin dela, gela, eta, jarraituko dugu aurrera honekin. Hori da, ez da problema. Bai. Bai, hortik txatean... Txatea komentatu dute, bai. Bai. Ez da zer gertatzen, Pena da. Pena da ez ikustea, baina, bueno, bai, zuzeneko kontuak dira. Garrantzitsuena aurrera jarraitza da. Badaukagu soluzioa, beraz, arazori gabe. Eta garrantzitsua ere V3 Energik esaten duena, ondo pasatzeko parte hartu duela eta egia da. Hori da ezinbestekoa. Meintekek komentatzen du bigarren txandakoek ia oitezek jokatuko duzuen. Ez duzue jokatuko horrekin, berdintasuna bermatu nahi dugula txapelketa guztian, eta gainera segurenik zerbitzariak ez du hautsita dagoenez ezingo duelako honi aurregin. Bera, Patxik esaten du, bera parte hartu dula, joko bat erosteko lagun bati. Hau da, zariakin behira, hori oso ondo dago. Zaria partekatzeko lagun baten. Bale, administratzea, bingenek esaten digunean, azteko, hasiko gara. Hori da. Eta beno, parte hartzaileei esan behar dizuegu, bozkatzerako momentuan koronavirusa ez hautatu, kasu honetan, jadanik hori jokatu dugulako, eta ikusiko dugu... Baita ere, Jontxunix eta Kraftugak biek kasualitatez, anaiai joko bat, Jontxuren kasuan urtebetetzen jokoa bat oparetzeko, eta Kraftugaren kasuan, anaiari PlayStationeko jolaz bat erosteko. Playrako ezin da, galdetzen dugu Patxik, plataforma guztietarako da, gizkiz banago, plataforma guztietarako da, ez? Bai, hori da, asmoa... Bueno, bere sarian Steam jartzen du, baina aukera balimado beste plataforma baterako, aldatzeko aukera balimado bintzat, egingo dugu. Jun aukeratzen goiko kartelean eskuineko klika, ben klik egiten dezutenan atzeratu, beste aukera izan dezaten, klik egiteko. 13 daude, uste norbait falta dela. 14, listo. Vale, listo. Hasiko da laster, boskaketa, parte hartzaile... Gogoratu koronavirusari ez ematea, Hori da, beste gai bat aukeratu, gustoko dezutena. 15. Perfecto. Eta itxaroten ari gara, imaginatzen dut boskatzen ari direla parte hartzaileak, horregatik daude isilik, eta geldi, txintxo. Eskolan bezala, edo eskolan, unibertsitatean, edo tokatzean tokian. Eta laster partida hasiko da, parte hartzaile bakoitzari gela bat egokituko zaio, eta gela horretan nahi dutena eraiki ahal... Bale, jokoan da, ja? Hasi da jokoa, guazen ikustera... Eta gaia, Gasteiz izango da? Bueno, Gasteiz, gogoratu behar dugu, Oian Eder Euskararen etxea, Gasteizen kokatuta dagoela, Montermoso jauregian eta Euskara lantzeko, eta sustatzeko ekintza oso desberdinak antolatzen dituztela, eta kasu honetan, bideojokoen alde egin dute, Minecraften alde, eta gu pozik, gu pozik bideojokotan Euskaraz aritzeagatik. Eta ikusi beharko du jendeak Gasteiztik nola zeiten duen, ez?
Bai. Nola Bai, irudikatzen duen bere herria. problema txiki bat Hori da. ikusten dut nik Gasteizi, eta da Minecraftek borobila egiteko gaizki. Orduan rotondakin, arraro gelituko ala. Claro. Txiste asko dago Gasteiz eta rotonden inguruan, baina gero rotondak ez dauden herrietatik gidatzea, oso desatsegina da. Bueno, Bai, gauza semaforo baino esango hobeago da, zarautze bai behintzat. josita dago, Osan, hemen bi kaletik behin rotonda bat jarri digue. Hori bitu zaraut txikila dala, baina bueno. Ba ez dakit ze aterako duten Gasteizatik. Parke bat egin dezakete, Gasteizko Goroldiozko logoa, izena, bueno, ikusten dut precisamente hor badagola, Bai, ja, nik esango nukeen bate hor bat egiten. Bai. Buesa arena de hor dago, Baskonia Bai, jokatzen hori duna, da. Mendizorrotzare saiatu daiteke norbait egiten. Ama Birgin plazako Mergin plaza. Nola da, kultura. Zeledon da, Jaitxerakoa? Egia da, Hori ere, da, Zeledon egin ere. daiteke. Andramari jaiak dira horiek? Hori da, bai. Andramari jaiak dira, bale. Ondo informatuta nago. Andramari zuria, bai. Hementxe ikusten ditugu eraikinak egiten. Piskat zaila da ere gai hau, Zerbait zehatza da, badakigu badaudela beste gai batzuk askoz ere abstraktuagoak direnak, baina honetan 10 minututan zerbait eraikitzeko, zerbait pentsatu eta eraikitzea ez da erraza izango. Bai. Eta gero, imaginatzen dezun hori, Minecraftek dauzkan limitazioa ekarri behar dezu. Ze ez da hain erreza. Bai. Eta ea ba. Maitan ez du jakingo zu ondoen eraikitzen nahi dianak izan daitezken, zezu zara Gasteizkoa? Bai, hortik ikusi dut, Goroldiozko kartela aparte, eta hor ikusten dugu bat argi eta guzti argiak jarri dizkiola. Hementxe, justu. Esango nuke, hor norbaitek eraiki duela alde zaharreko perfila, goitik begiratuta, almendra itxura duen hori, eta hori nik uste dut ere nahiko ausarta dela, eta Gasteizko ezagutzaren erakusle dela, ere. Hemen bat zaiten nahi da, vagonetan raiak, igual tranbia izan daiteke. Ere, tranbia ere izan daiteke. Tranbia dauka, Uribea da egiten hori. Baina berez tranbia, Bilbokoa eta Gasteizkoa berdinak dira. Bai. Oraintxe bertan jarri dute Gasteizen autobus elektrikoa. Nahiko modernoa dirudiena, pixkat zientzia fikziozko pelikula batetik iaia ateratakoa. Hori ikusten dugu ere, ari direla zutabe bat eraikitzen. Arazoa dituzte Gasteizitza idazteko, ze etzaiek abitzen daukaten tokian. Bai, kubo kopuruak eta haundilegiak. Hori de, claro, imaginazioan horre zen berdezu, daukasun espaziora mugatu bertzea, orduan, nahi duzun espazio guztiara ez daukazu buruan dabilkizun guzti hori aderazteko. Eta bueno, eran Kapinofa egiara ikusten Gasteizko Green Capital City sari irabazizuneneko tematika horretako eraikuntzari dela egiten. Ez dakit hemen egiten nahi dena errepidea dan, ero agian Forondako aeroportuko pista egiten nahi dan. Baina orain ezabatzen nahi da, ez dakit ideia saldatu duen. Bueno, denbora erdiz dokoa, 5 minutu tapizeak faltazia jota. Bueno. Zalantzarik gabe, kolore berdea da nagusi hemen. Eta Gasteiz ez duten agazmatzen zehatzen nahi da Vitoria idazten, baina gaztelanez, baina ez dakabitzen hori ere, beraz. Baina, ulertzen dugu mugak daudela, eta ziur gaude ahal duten hoberen ari direla oraintxe bertan hau egiten. Eta dira, hori ikustugu kartela ere, monumentoa ere egiten ari direla, eta horren ari nintzen pentsatzen Furnier naipe batzuk ere egin aldirela hemen. Bai, Gasteizkoak zen mitikoak. Edo auto bat egin dezakezu Mercedesen fabrika erakusteko baita, Auto bat ez, furgoneta bat, Gasteizen furgonetak egiten direlako. Bituak itezian, ez? Oiteia. Hori da. Bai, egiten dira. Hori da, Mercedes Bito, hiriaren izenagatik, Vitoria, eta beno, zerbait kontatuko dizuet, estatu batuetan furgoneta horrek beste izen bat darama, ez zioten utzi Bito izena izaten, izan ere, Bito Corleonerekin harremanetan jartzen zutelako izena. Eta hemen estatu batuetan beste izen bat dauka.
Mm. Bai, hori gertatzen da, batzutan autoan izen arraroak izaten dituzte hizkuntza batean zerbait hola, adibidez, eta broma izango da, baina Bai, bere gara bai, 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 bai. Mitsubishi Mitsubishi, baten izena aldatu zuten. bai, ez Du dugu izango izango zein zen jatorriko izena, izena. Hori da, baina japonieraz izen bat zaukan jarrita, bai, eta hori da, hemen, gero. Espainian aldatu zuten, Bueno, gaztelaniaz beste hemen gauza. Espainian atera zuten, eta gero, berandu, bigarrengo txandan edo ja aldatu zioten izena, Mhm. Bai. Eta Bueno, beste autoren bate badago, Uste, auto italiar batekin, edo izen italiar batekin, o base beste bat, aldatu zuten eta baita ere. gure Twitcheko txatean ere hainbat komentario daude, baritzen da gasteiztarrak daudela gaur hemen jokatzen, batek estainuk dio autobuserako zuaitz mordoak kendu dutela, eta egia da, asko gustatzen zaie Gasteizko udaletxeko agintariei zuaitzak moztea, eta zer gehiago Zuaitzak dago? moztia oso green capital data. Bai, bai, bai. Espainuk ere esaten du La Mirada izeneko estatua. La Mirada da estatuaren izena, baina hemen Gasteizen mundu guztiak ezagutzen du beste izen batekin. Eta beno, hori egia esan hori Minecraften eraikitzeko nahiko erraza estainok dio litzateke. Donostiarra dela, bera. Begira, Donostiarra, baina Gasteizko ezagutza ona daukana. Eta V3 Energik dio, badagoela diferentzia bat Bilboko eta Gasteizko tranbiaren artean, eta da bagoi kopurua. Eta egia da, Gasteizen gainera orain dela gutxi esango nuke beste bagoi bat gehitu dutela. Ostra, bai luzea dala tramia, ez? Gazteizen inoiz ez da ikusi, baina 8 bagoi benetan luzea da. Eta kuriosoa da, pentsatu dezakegulako Bilbon jende gehiago erabiliko duela tranbia, ezta? Eta, bueno, hemen Niko ari da bito idatzi du zeakin, esangoet, arbustoekin, autoegatik izango da. Eta ikusten dugunaren arabera, lan oso, eraikuntza oso landuak ari dira aurkezten. Lortute batzuk Vitoria eta Gasteiz idaztea, letrak bastante juntu jarrita, baina, bueno, antzematen da. Eta 2 minutu gatzen zaie, beraz, azkenengo ukituak edo, ja, hasi behar dira, ematen, eta ondo jartzen. Hau, maitan ez du jakingo zu agian zeran K urdinez dagona eta bero beste bat eta etxe bat. Nik ez diot. Urdina. A ber, orain enfokatuko, A ber, eraikitzailea W66HX da. Ia guazen pixka gerturatzera, orain gari gure realizatzailea. Hortxe. Ez dakit. Egia esan ez dakit, azaldu beharko digu. Agian txataren bitartez. Baskoniak K bat dauka, baina gorria gehitu beharko litzateke hor. Egia esan ez dakit. Neri ditzetu gurritzen, izan daiteken. Agian Oiartzabali olako homenaje bat izan daiteke, 8.000 asko igo dituena, Juanito, eta kabida... Igual izan daiteke mendi bat, izan daiteke berdea mendia. Kartel bat jarri du, supongo hor agartuko dala. Beiratzen dikoa. Koldo Michelena, bale. Koldo Michelena. Orduan eskola da, Koldo Michelena. Bai, bere eskolari da egiten orduan. Bai, hori da, Koldo Michelena eskolako hainbat parte hartzaile ditugula. Gero zure eskolari eskatu promozioa patzeko, Hori da. 9,9 bat, 5 bat ere jotziare, bale jo igula, esan? Seguru hauen nota honak ateratzen dituzten ikaslea diala. Horlako kreatibitatea izan da. Bai, eta ja, amaitzen da. Begira, bito idatzi dunak, etzan autoati, baizik da Vitoria idazteko, bi lerrotan idatzi du. Bueno, denbora amaitu da, eta puntuaketak, Vitoria Gasteiz idatzi du, eta Mercedesen ikurra izan daitekena. Bai. Goroldiozko eskultura hori imaginatzen du hainbat aldiz ikusiko dugula. Hemen baso polit bat. Vitoria idatzita eta basoa mouko bat. Agian izan daiteke Lakuako inguru horri. Nik zango nuke Salburua agian, edo eta Zabalganako parkea ere. Hemen alde zaharra daukagu.
Eta ikusten dugu jarri dutela zer kaleen izenak behar bada. Zapatari, Bai, hori kaleen izenak Labana dira. eta Juderia. Juderia. Bai, alde zarreko kaleen izenak. Hau maitanezuk asmatzen duzu Zer zer izan daukagu hemen? daitekeen. Agian Eliza bat izango ematen du, dute, ez? nik esango nuke dela San Prudentzioren eskultura Armentia inguruan, agian koloreagatik uste dut. Zer daukagu hemen? Hau ere Andramari Zuriaren plazaren interpretazio librea Bai, dela. Virgen Blanca esango nuke. ipintzen du. Beto. Bai. Berriro ere Koroldiozko eskultura. Hori Eta da, hemen Vitoria Gasteiz. brontzezko zerarekin, hori uste dut oso. Bueno, hemen ikusten dugu iaia osorik egin duela, oso ondo. Bai. Bai. Hemen, Eta Hauen Kondo Michelena eskola. hori da. Koldo Michelena... Liburua jartza falta izan zaizkio igual Promozioa barruan. patu jozu, zuen ikasle honei, mesedes, Bai. Liburua jartzea falta izan zaizkio igual barruan, baina bueno, denborare ez da asko. Beste parke bat daukagu, eta hemen ere, bueno, imaginatzen dugu bito jartze gula. Egia esan, badaukagu Salburuako parkean, Salburuako parkean ere Salburuaren kartela daukagu oso handia eta brontzezko letrekin materialaz eginda. Hori ere beste aukera bat izan ahal zen. Gasteiz. Beste atletik handago. Eta erobiltz hori ez dut asmatzen zertan. Hau Green Capital egin duena. Hori da. Autoak egin ditu, nahiko politak egin ditu autoak. Errepidea eta errepidea rotonda. Gari hiri entzundik eta rotonda jarri du hemen. Bai, zuetz batekin erdian. Oidek. Eta Jontxuk, baita ere Vitoria idatzi du. Ez dio denbora eman Gasteiz idazteko. Bilori. Hori da, Vitori. Eida lekuana arazoa dala eta kontu zibiliarko gauza bat. Bera, honek oso gai zaila idatzi du kartelean. Ez da kartzela unibertsitatea da. Tranbia? Ez da kartzela unibertsitatea da. Bueno, eta gainera ikuste dugu trena ondoan dagoela eta izan ere Gasteizko EHU inguruan trena dagoela. El Caminante. Eta Patxik el Caminante indu, eskeletuan burua jarrita, eta hemen, eta la batalla de Vitoria. Michelineko panpina dirudiela esango nuke, eta Gasteizen ere Michelin daukagu. Vale, Andra Zuri. Eta hemen, bueno, ama Virgen Zurian ikurra, eta goian pintzen du, Virgen Blanca nahi nuen egin, barkatu. Ez barkamendik ez daukazu ezkatu beharrik. Bueno, iristen gara aldu genek. Dibat dugu garaia, bigarren postuan Erkan Kapinov eta Nati MCK dugu irabazle. Eta eutxiko dugu bai hori. Ontsa aktualizatuko eta zango dizuet. Eta uste dut amaitzeko jokatuko dugula beste teneterran txapelketatxo bat, partidatxo bat, izan ere horrela beteko ditugu aurreikusita genituen partidaen kopurua eta puntuen banaketa. Beraz, ados bazaudete, guazen teneterranera eta jokatuko dugu azkeneko partida, eta aritz presaudenean ezaigu zuzein den puntuazioa mesedez, eta bai, segundu bat. Zain beste argazki dauzkat atera eta pixa zoratzen hasi naizela. Bai, itxaron, horrentxe irikiko dugu, danok etorritakoa, bale? Lasa egon. Pututxu bat, denbora puntuazioak idazteko, eta bueno, denbora segia esan nahiko ondo goaz, zazpiretan geneukagun arra ikusita bigarren txanda astea, arazo batzuk izan ditugu, baina zeholantzarik gabe, bigarren txanda asko ere azkarrago joango gara, jakinda, oitezera ezingo dugula jolastu. Bueno, puntuaketak badaude, lehenengo postuan Dibat dago, 8 punturekin, beraz, ja finalista da. Momentu honetatik, ezin du gertuen daukanak bigarren postuan enpatatuta Uribe 4 punturekin, El Patxi 4 punturekin baita ere, bi horiek dira, beraz, ezin dute harrapature, beraz, lehenengo taldeko irabazlea Dibat izan da. Eta gero dauzkaguna dira, Asi 26 3 punturekin, Nati MCK 3 punturekin baita ere, eta gero Eran Kapinov 2 punturekin. Beraz, teneterran honetakoan, kontu zili beharko dira, ze
posible da, lau puntu dauzkaten Patxi eta Uribek, podioko posizio hori galtzea, beraz, Dibad, Gigi ipintzen nahi da, baina oraindik ez jun, azkenengo proba falta data, Hori da. Vale, irekiko dut bidea, eta sartzen joan mesedez. hori da. Ita Era batean. parte hartzaileak TNT-ran honetan lehenengo txandako azken partida izango da eta ikusiko dugu ia berdinketa apurtu beharko dugun edo ez. Hori ere tentsio handiko partidatxoa izan daiteke, kasu horretan TNT-raneko gela txikiagoa egingo genuke. Eta hasi dire sartzen, jadanik 14 jokalariak daude, hemen ikusten dugu pantailan nola gure errealizadorea zeruan, gelan Zabaitik flotatu. bueltaka. Bai. Spidermanen egiten ari naiz. Eta gogoratu, 60 segundu inguru geratzen dira partida hasteko, eta partida hasi bezain laster, zorua desagertzen hasiko dela. Beraz, oraintxe nik ez izateke geldi egongo hemen. Hasi mugitzen, saltatzen, gela ezagutzen, eta laster, minutu eskas batean hasiko da partida. Eta baita ere gogoratu, bigarren txandakoa prestatzen joan daitezela, eta adi egotea sartzeko baimena ematen dugunean. Horrela azkarrego egingo dugu aldaketa, eta almesei pronto jolastuko direla. Oraintxe jakingo dugu zeintzuk izango diren lehenengo txandaren finalistak, eta finalista hauek adi egon beharko dira, izan ere bigarren txandako finalistekin elkartuko dira, azkeneko TNT-ran partida jokatzeko, eta bertan jakingo dugu nortzuk diren gure Oian Eder minijoko ligaren irabazleak. Eta momentu hori iritsi arte, itxaron beharko dute, eta tamalez oraintxe bertan hainbat jokalareri agur esan beharko diogu, baina ez kezkatu, zeren eta udaberrian, bi hilabete aldera, ekitaldi berezi bat izango dugu, berriro ere hemen, gamerantziak Minecraften, eta ere sariak izango ditugu. Oraindik ezin ditugu xehetasun asko esan, baina aurreratzen dizuegu, izango dugula ekintza bat. Hasi da partida, eta galdetzen digute zenbat finalista. 3 finalista lehenengo txandatik aterako dira, badakigu zein da lehenengoa, orain jakin behar dugu zeintzuk izango diren bigarrena eta hirugarrena. Eta berdinketa egonez gero, TNT-ran bat ere prestatuko dugu. Ninik 0 bat izan da lehenengoa kaleratua, eta ikusiko dugu zein den urrengoa, esan bezala nahiko berdinduta dago bigarren eta hirugarren postua, eta hori ere polita da, ez da hortan txio pixka bat. Izatea, Marujito erori da, Jon Txuniz, Kraftuga, momentuz puntuak Hemen dira. jokatzen nahi dira, eta 2 eta 3. postuak oraindik ez daude erabakita, eta zenbaitek garbi gertu ikusten dunak, agian sorpresat eman dezake, Nati erori da, beraz, segurazki ez da pasako. Tukasa ere, paka Tukasa, erori da, hori ikusten dugu el Patxi, saltoka, bueno, oso trageda dugu el Patxi, Hasi 26 erori da. Hombre, Patxi veteranoa da Minecraften, ezagutzen deguta. Erori da lehenengo solairura, Niko erori da, el Patxi erori Txire da. hori da, kontuz. Ia hor geratzen dira bi erabiltzaile, ikusten ditugu saltoka. Paka Tukasa irten da. Ai, bera uste dut ja erori ez dela, Dibad erori da. DTT Raúl. Ikusten dugu ja ari direla irtetzen, eta nor daukagu hor? Erkapinov daukagu hor, uste dut finalera pasako dela. Eta bai, Erkapinov irabazlea dugu, Uribe eta DTC Raúl, aritz. Egin kalkuluak askarazko, jakin behar dugulako, zointzuk diren beste bi finalistak. Bai, oantxe zartuko ditut puntuazioak. Bai, bitartean parte hartzaileak lobira ateratzera konbidatzen ditugu, eta bueno, gure podiumera etorri eta arraski bat atarako dugu, momentua gogoratzeko. Lehenengo txanda horrekin, badakigu nor den gure lehenengo desenpaterik ez da egon berko, ze esango izkitzuet, Dibad 988 punturekin esan da geneukan pasatuta zehola, ez du lortu puntuatzea, baina pasatu da. Bigarren postuan Uribe 707 geratu da 6 punturekin,
eta hirugarren postuan geratu da Eran Kapinov 5 punturekin. Patxi 4 punturekin esan deguna zehaz zaukala, beira, kanpoan geratu da. Bueno, Justu hor dauka, Eran Kapinovek azkenengo proban pasatu dio, eta hiru horiek izango dira azkenengo, finalera pasatuko dianak. vale, Uribe da bigarrena, ez da? Bai, Uribe Beno, eta Uribe, Eran Kapinov. podiumera igotzera, nahi baduzu, hor ikusten dugu Kraft uga pixka troleatzen gure irabazlea, eta hor daude gure hiru finalistak, ia mesedez, Jon Txunix eta Kraft uga, atera argazkitik, Ui, eta egingo dugu klik, hor daukagu argazkia. Eta besterik gabe, gure hiru finalistei esango diegu, mesedez ere zerbitzaritik ateratzeko, lehenengo txandako beste jokalariak bezala, eta finala hasiko denean, adiegon, eta... Diskorren gelitu zetezte iruro, edo zuzenekoa jarraitu, eta abisatzen dugunean berriro sartueko baimena emango dizugu, bale? Eta bertan, txanda honetan parte hartu duzuen guztioi, eskerrik asko, izena emateagatik, eta animatzen zaituztegu Gamerauntziren Twitch kanaletik pasatzera txapelketaren urrengo txanda eta finala ikustera, eta Oian Ederren izenean ere, eskerrik asko parte hartzagatik, badakizue Gasteizko Montermoso jauregian dagoela kokatuta, Oian Eder Kultur elkartea, eta animatu Gasteizen euskaraz egitera. Guazen bigarren txandari hasiera ematera. Zerbitzaria berrabiarazi behar dugu segundu batean. Hori da. Orduan, bigarren txandakoak adi egon, orain, Discordean, mesedez, eta bitartez komentatzen joan, nola egingo dugun azkenean, ze gertatu den, nola jarraituko dugun. Hori da, lehenengo txandari amaiera eman diogu, eta jadanik ditugu hiru finalistak. Finalista hauek gero gehituko dira bigarren txandaren finalisteekin, final handian, izango dela TNT-ran partida bat. Bitartean orain zerbitzaria prestatzen ari gara, bigarren txandari harrera egiteko, izan ere zerrenda itxi bat daukagu, eta hori dela eta bakarrik guk zerrenda horretan sartutako parte hartzaileak izango ditugu. Gure Discord kanala erabiltzen ari gara, beraiekin harremanetan jartzeko eta entzuteko, eta pazientzia pixkat eskatzen dizuegu, honekin hasi baino lehen, eta egitura berdina izango dugu, asteko Build Battle 2 partida jokatuko ditugu, bat aurre ikusita genukagun, baina 2 jokatuko ditugu, eta ostean TNT-ran 3 partida jokatuko ditugu, eta puntu horiek batu ostean, jakengo dugu zeintzuk diren finalistak. Berdinketa egonez gero, lehen komentatu dugun bezala, TNT-ran partidatxo bat jokatuko dugu, soilik berdinketa daukaten horiekin. Aurreko kasuan ikusi dugunez, geneukagun lehenengo finalista, bigarren eta hirugarren postuan berdinketa egon izan balitz, bakarrik 2 parte hartzaile horiek egingo zuten berdinketa. Baina, ikusiko dugu ia beharrezkoa den berdinketa hori apurtzea, edo ez. Txatea bero dago eta ikuste dugu nervioak zituztela parte hartzaile batzuk. Elpatxi makina bat dela, aipatzen da ere hortik, eta lagunak animatzen, zoriondu behar ditugu, lehenengo txanda honetako finalistak, eta berriro ere, eskerrik asko parte hartzaile guztioi, espero dugu ondo pasatu izana, baina oraindik bigarren txanda daukagu ere. Ikusten dugu, pixkanaka ari direla zerbitzarian sartzeko aleginak egiten, laster izango ditugu. Minecraft txapelketa honetan, Gasteizko Oian Eder kultur elkarteak antolatutakoa. Eta, ni oso ondo ari naiz pasatzen, zer uste duzu ezuek, Gari eta Aritz? Ni hementxe nago dena sistema ondo funtzionatzea, zuzenekoari begira, printzipioz arazorik gabe, eta parte hartzaileek nahiko maila erakutsi dute, bai Build Battleen, eta baita TNT-ranen. Azkenean, 2 gauza ezberdin dira, batean, berdezu, eraikuntzarako gaitasuna, eta imaginazioa, eta hori dena, eta bestean habilidadea, beraz, Minecraftera jolaztea dauen, 2 era horietako bada.
Bai, garik esan du bezala, ez? Bilbatelen, bueno, bi probatan, bi gauza ezberdin neurtzen dira Minecraften, alde batetik Bilbatelen lehen osan dugun bezala kreatibitatea eta eraikuntzarako gaitasuna erakitzen da, eta premiatzen da. Aldiz, Teneterranen, pixkat abilezia ibiltzeko, ez? Mekanikoki izaten dena ibiltzeko abilezia neurtzen da, parkurra, saltoak neurtzea ondo, noiz azkar junbertzean eta noiz polikiago joan zaitezkeen segurura, eta, bueno, pixkat Minecraften bi erabiltzeko gauzak zeiten dira. Txapelketa honen helburuare hiru proba hauekin hori zian, pixkat Minecraften aspektu guztiak neurtzea, txapelketa honetako jokalari honena neurtzeko. Pena hoitezena izan dela, hori borrokakoa delako, borrokakoa, baina, bueno, beste biekin ere nahiko ondo geratzen da zein da, neurtuta jokalarien abilezia, eta ondo, ja ikuste dugu aireala jendea sartzen, eta ea hemen zein ateratzen dian molesek ipintzen dugu poratu duzugun beste mapa bat oite zen imaginatzen dezatezula, ez da maparen arazoa, baizik eta, bueno, ez dakigu zer dan arazoa, baina leheno mapa horretan geuk egin ditugu probak eta ondo zabilen, beraz ez dakigu zer izan daitekeen, golpera ez funtzionatzea. Eta Gure ez dakigu. administratzaileari komentatu nahi diot, baditugula bi erabiltzaile, Jo Tukat eta Meintek arazoak izaten ari dituztela, beraz, mesedez begiratu hori, Jo Tukatek dio listan zerrendan ez dugula. Pare bat minutu gehiago itxarongo ditugu, eta bitartean gogoratuko dut txapelketa honen antolatzailea Oian Eder Euskararen etxea dela, Gasteizko Aldezarreko Montermoso jauregian kokatuta dagoen kultur elkartea dena. Jauregian hainbat gauza dituzue, liburutegia, ere konferentziak antolatzen dira, sinema, eta bueno, Oian Eder Euskararen etxeak euskara sustatzeko hainbat jarduera egiten ditu Gasteizen, deialdiak dauzka, kontzertuak, erakusketak, eta hau, Minecraft txapelketa hau bideojokoen aldeko lehenengo apustua da. Gamerauntzia elkartearekin elkarlanean, eta gu oso pozik gaude, euskara bideojokoen bidez sustatzeko lana egiten dugulako, eta uste dugulako bideojokoak gure bizitzaren parte direla, eta euskaraz bizitzeko eskubidea ere daukagula. Minecraft liga honen helburua, gazteengan euskararen erabilera sustatzea da, eta horregatik euskaraz ari gara Minecraften, eta gainera, jadanik esan dugu, eta gu irudietan ikusten ari gara. Jokoa euskaraz dago, euskaratuta dago, menua guztiz euskaraz daude, eta gu ere orain euskaraz ari gara, txatean idazten, gure artean hitz egiten, eta hori ere garrantzitsua da. Bideojokoetan gure hizkuntza ere euskara hautatu ahal izatea. Eta guazen ikustera zer moduz doan antolaketa hau, printzipioz... Ari da, pixkana, ari da jendea batutzen, pare bat arazo txiki daude, egongo gara pare bat minutuz, ea konpontzeko aukera daukagun, eta bestela, aurrera. Ikusten ari naizena da, gure ezagun bat, Pub Gitar, jauna, hemen egon beharko lukela, baina ez dagoela. Ez da gitarazoren bat izan duen, akaso, edo, bueno, abisatuko digu, bestela. Ados, uste dut inzidentzien zerrendari David Rexen konexioare gehitu behar dugula. David Rex, mesedez, bidali dazu zure erabiltzailea, zure Minecraft erabiltzailea. Berriro ere, saiatuko gara hau askar konpontzen, baina ezinezkoa badugu, ez dugu askoz gehiago itxarongo. Sentitzen dugu, eta horrelako arazoak aurre egiteko denbora izan dugu uste honetan zehar, eta beno. Pixkanaka joan gara arazoak konpontzen, baina azken ordura itxaron duzuen hori, sentitzen dugu, baina ahal duguna egiten ari gara. Hori da.
Horixe da. Arauetan argi jartzen zuen, zerbitzariarekin arazoak izan ez gero, kaleratuak izango zirela Vale. parte hartzaileak. Ari da Eta- pixana jendea batutzen, Beste bat gehiago, oraintxe. Ea ba, zer dio baten txatean, eta listo. Eta animo asko eman behar dizkiogu gure zerbitzariaren antolatzaileari, gure administratzailearekin lan ikaragarria Bai, egiten lan ikaragarria egiten ari delako, eskerrik asko, Galaipa, bihotz-bihotzez. Mhm. Bai, ze azken finean izenak eskatuta neuzkan Minecrafteko izena jartzeko, batzuek, ez dakit ahaztu edo ez duten jarri. Eta orain komeria handiak hor daude, jendeak ez dulako asmatzen sartzen, guk beraien izenik ez badaukagu, ezin dugu zerbitzarea ezin dira sartu, beraien izenaz badaukagu, jolasekoa, beraz. Orduan, arazo hori daukagu, ez? Jendea apuntatzeko, beraiek izenak ez dituzte eman, oinari dira ematen, eta horregatik egi da gauza atzeratzen. Bale, joutuka, printzipio, hori da, hori izan behar zuen, listo. Bai. Hori da, listo, bat gehiago. Eta, bueno, zer esaten duen gure administratzaileak, eta uste dut, azkenengon bat falta dela, lortzen duen, eta listo. David Rexek arazoak dauzka, eta ia hau konpondu dezakegun. Vale, Eta- Kiosko ere gehitu dute, ea sartzen den orain. Pazientzia pixka bat, horlako gauzak zaila dira eta aurrera Bai. eramaten, beraz, orain Eta txasiko dugu. bitartean, Gari, zergatik ez diguzu tur bat egiten hemengo lobby honetatik, sarrera honetatik, zeren izan ere, uste dut, badaukagula olako aldare bat, ezta, Minecraft zerbitzari hau diseinatu zuten lagunen izenak dituena, eta, eskerrak emango dizkiogu lagun hauei. Bai, ez baldin banago oker, altarea gelditzen zen, oendu daukat, mendikat? Hortze esango nuke, ate urdin hori, ezta? Hori da, bai, arrazoi, hemen txedakogu. Ate urdina, laberinto urdina. A ber, bai ba, hemen Hori txe. da. Eta hemen txe. Eta hemen ikusten ditugu zerbitzari honen diseinua egin zuten lagunen izenak, Jonander Creeper eta CMKG. CMK Game. Hemen ditugu, eskerrik asko, bere garaian egin zenuten lana egiteagatik, eta hemen daukagu oso zerbitzari polita. Garrantzitsua izaten da, esker honeko izatea, beste lana baloratzea, eta guk asko baloratzen dugu komunitateak egiten duen lana, ze azkenean danontzako onura da, ezta? Hori da. Vale, nik uste dut ia denok gaudela jadanik, ze oso jende... David Rex falta da, imaginatzen dut berarekin lanean ari dela Galaipa, gure administratzailea, eta laster konpondu ahal badu primeran, eta bestela sentitzen dugu, baina jarraituko dugu, hasiko dugu, zeren ja nahiko berandu goaz honekin. Eta bitartean komentatuko dut lehen esan bezala, ekitaldi berezi bat izango dugula hemendik pare bat hilabetetara. Ezin dugu zehaztasun gehiago eman, baina Minecraft zaleak bazarete, adi egon Gamerauntxiko sare sozialei, izan ere laguntza beharko dugu Minecraften zerbait eraikitzeko. Beraz, adi egon eta trebeak bazarete guk asko eskertuko dugu laguntza hori. Auzolana egingo dugu Minecraften. Hori da. Gainera gustatuko zaizuela irutzen zait, ze ezin dugu zan, baina zeuen gertuko zerbait eraiki beharko duzute. Hori pista txiki bat emango du. Eta hori komentatuko dugu, auzolan hori izango dugu, eta auzolan hori lotuta ekitaldi berezi bat izango dugu ondoren, eta ere minijoko txapelketatxo bat izango dugu sariekin ere. Nola goaz? Ia Galaipak txibatuko Bat falta zegu, La Fuente 89,
Ezagun nuke, nore falta da. Vale, la fuente, begiratuko dut. Bai, espada begiratu. Da. Vale, la fuente erabiltzailea tamales bere erabiltzailea ezigun garaiz bidali. Eta... David sartu beharko luke, ze listan dago, beraz, ezin badu sartu, zerbait gizkei zaigu zaten, ze bere izena jarrita dago, listan, beraz. Eta Meintek 26 baita ere, txatean ikusten dut. Meintek 26. Meintek 26. Minecrafteko, osea, nola da? Meintek? Super Goku ere ez. A ber, Meintekek erantzuten duen. Pam. Bueno, zuzeneko kontuak, azkenengo... Bale. Baukagu bere ezia, Meintekena. Gehituko etnik orantxe bere izena. Gainera... Bale, sartu da, ja, Odermedal. Oso ondo, gainera bera uste dut tabletetik edo Nintendo Switchetik ari dela jokatzen, eta hori guretzat ere lan gehiago da. Zan ere, zerbitzaria prest dago batez ere ordenagailutik lan egiteko, eta batzutan zaila egiten da beste kontsoletatik sartzea. Eta Meintek sartuta, jazta ez? Ez da gehiago ino. Davidrek sartuta... Bai, sartuta dago, Davidrek. Perfecto. Hasiko gara. Nik uste dut hasiko garela, eta norbait kanpoan geratzen bada, sentitzen dugu. Davidrek sartu dugu izena, La Fuentek esaten digu falta dela bera. La Fuenteren erabiltzailea ez dugu jaso garaiz, beraz... La Fuente kaleratua da, Ez bada gurekin harremanetan jarri hasieratik sentitzen dugu, baina hori arauetan ezarri genuen. Hori da. Bueno. Ez da, Davidrek sartuta, bere izena sartuta dago, ezin badu sartu, izenak ezki izaten digu. Bi jokalari zulo batean harrapatuta daubela ipintzen dit. Nola izen hau? Aikat esango jazu zein dian. Bai, hoene zuelon batek sartu dira. Hanka sartu eta korpus guztia barroa. Gianlucator. Vale. Vale, listo. Vale. Gianlucator da, zuloan dagoen aritz. Vale. Bueno, edo ze momentutan barra spawn idazte mazute, bueltatze zeate hasierako tokira, Vale, hasi egingo gara, Hasiko gara, eta... Denok, build batelera. Ahaleginak egin ditugu, ahalik eta erabiltzaile gehien gurekin izateko, barkatu atzerapena, eta guazen build batelekin astera, sartu guztiak mesedez build bateleko gelan, eta laster irekiko dugu... Listo, goikuan, Goiko kartelean. Eta leko utzi ondoren goi. Hori da. Zenbat dira guztira, hemen parte hartzen? Bil batelera guztiak. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 izan behar dute. Eta horretaz gain, zerrendan ere ikusten ditugu gure antolatzaileak, eta ikusi dugu pixkanaka ja bozkatzen hasi direla, gaiak, bi gai ikusi ditugu jadanik gaurko egunean, eta beno, espero dugu gaurko parte hartzaileak, orain bigarren txandako parte hartzaileak, beste gai batzuk hautatzea, eta horrela aberastasun gehiago izango dugu gaurko jokoan. Bai, bi falta dirala esango nuke, La Fuente laretonetzi ez dituzten. Zer ez dituzten? Kartela ez da agertzen. La Fuente, hemen pasatu, ona etorri. Ez jun, aurrera. Bloke berdietara, bale.
Orain pasatu zea, eta orain kartel hori. Goiko kartela, Goiko kartela hemen. Eskuineko klikain kartelean. Vale, listo, 14, bat falta segula izango nuke. La fuente egin detzu? Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, 10, 11, 12, Kartelai, 14, eskuineko klika. Vale, baten bat falta zegu, Danok pasazerate? Danok Vale, egin duzu klik? Lobian behiratukotea. Bai, nien ez behiratzen, hemen ez da inor. Bi parte hartzaile kanpoan geratu dira, izan ere jakin izan dugunez, arazoak dituzte beraien jokoaren bertsioarekin, eta gu gamer ontzetik beti animatzen dugu jokoen bertsio originala eskuratzera, eta horri lotutako gure erabiltzaile propioak erabiltzera. Vale, amagost, listo, dano gaude. Vale, perfecto. Hori da. Jokoan dago, ja sartu gaitezke? Hori da, guazen astera, hasi mesedez parte hartzaileak, kartel hori ikutzen eta agertuko zaizue zerrendatxo bat, bozkatzeko, gaia, eta nire gomendio pertsonala da, oraindik ikusi ez dugun gai bat hautatzea. Gai bat aukeratzea. Hau da, koronavirusa eta Gasteiztik aparteko beste bat aukeratzea. Mesedez. Bai, proposamen berriak frogatzeko. Hori ikusten dugu jerai bueltaka dagoela, ez dakit sartu den, kartela ikutu behar zuen, edo kanpoan geratu ote da. Jerai, ez dakit sartu den. Bai, sartu da. Ez, baina kanpoan dago, Aintzinako teknologia gai aukeratu dute. Gai polita da, ia zen nolako gaiu egiten dituzten, azkar, 10 minutu hauetan. Hasi gara ikusten adibidez hor kodeltz kolorearekin, ari dira. Batzuk oraindik pentsatzen ari dira. Seguruenik egongo dira materialak aukeratzen. Ja bat geldizeona mugitzen hasi da. Hori da. Ez da erreza, ze aintzinako teknologi bat eraikitzea, ea ze eragitzen duten. Eta, niri burura etortzen zait retro kontsolak eta retro ordenagailuak, baina agian gaztetxoagoak direnek bestelako gauzak izango dituzte buruan. Agian PlayStation bat izan nahi dut lehenengoa, jadanik retro kontsideratu dezakegu. Bueno, segun ze adin daukazun ez guretzako bai maitane. Bueno, PlayStation bata igual ez dago retron, baino Leister sartuko da retron. Baina, bueno. Burura etortzen zaitolako telebista zaharrak izugarrizko sakonera zutenak eta urrutiko aginterik gabekoak. Landerrek dio baietz uste duela, Nik PlayStation bata ja retro dala. Niretzako PlayStation bata moderno da, imaginatu, zezarren nahi zen. Eta batzuk zoru berdea daukate, beste batzuk horia. Eta ikusten ari gara, retroteknologia ere izan daiteke aitzinako, ez dakit, jostorratz bat izan daiteke retroteknologia naiz eta gaur egun erabili. Urte askotan izan ditugu, ezta? Edo erdiaroko zerbait eraiki dezakete, ez dakit, gurdi bat, edo katapulta bat, edo kainoi bat, edo gauz asko daude. Oraindik zarragoak, adibidez, akuedukto bat egin dezakete erromatarren garaikoa egiteko. Orduan, gauz asko daude, aintzinak garai asko hartzen ditu, beraz. Ez du zertan aparatu elektroniko bat izan behar. Hori da. Eta hortik ikusti dut, esango nuke putzu bat egin dutela. Niri onartu behar dut Bilbatel asko gustatzen zaidala, ikustea ze gauza egiten dituzten. Ni parte hartzeko nahiko traketsa, baina ikusteko oso pozik. Putzua egiten ari da, momentuz, urana, baina, bueno, oraindik gehiago daukaz, oraindik 6 minutu terdi dauzka, eta agian beste bi gauza egin ditzazke. Putzua eta beste zerbait.
Hau, txanta ematen du ahaztu dugu. telebista bat egiten nahi dala, baina telebista leheneko garai bateko zaharretakoak, CRT pantaiak, zianak atze potoloa zaukaten Mhm. nahietakoak. Eta botoiekin aurrean, Hori da, Luna ari da egiten hori. En, onartu behar dut txikian nintzenean gaztea, aurrean nintzenean bagenula etxean urrutiko aginte gabeko telebista eta katez aldatzea, bueno, imaginatu dezakezue nork egiten mm, zuen lan hori, ez da? ja. Eta bueno, ikusten egia, Gianlukeitor gurdi bat egiten ari dela, gurpilekin da, nahiko Bai, bai. politari egiten. Eta ondoan esango nuke idazteko makina bat dela hori. Bai, idazteko Hori, makina ematen du, bai, bai. Limer ari da egiten, Mhm. Lier Hori, barkatu, hori ez da elektronikoa, ez da ez. oso aitzinakoa, baina Mhm, baina egongo da jendea ez duela inoiz ezagutu horrelako bat. mhm. Gaur egungo ordenagailoko teklatuan aitzindaria da hori. Mhm, Garai hartan, bueno, idazteko makina horiek mekanikoki funtzionatzen zuten, gaur egungo teklatuak elektronikoak dira. mhm. Eta gaur egungo heldu asko trebeak dira ordenagailuko teklatuekin, hain zuzen ere idazteko makinetan trebatu zirelako. Hori da. Bai, mekanografiako ba, kurtziloak edo bueno, ikastaroak egoten zian, garai batean oso estimatua zen, ze Hori da. azken finean. Esate baterako eh, emakume asko, garai horretan beti idazkariak izatera baldintzatzen edo bultzatzen gintuzten eta mhm. eta mekanografia ikastea ezinbestekoa zen. Bai, eta baita ere beti esan izan da, ez dakit egia izango da, baina emakumeak bihetzetan habilitate asko zobeago daukatela. Bat, bihetzak ere finago dauzkate eta abilezi askoz gehiago daukatela gizonezkoak baino. Eta Txatean orduan asko zobea da. aipatzen digu lan pixelek amaren mekanografia tituloa etxean daukala, eta egia da nik etxean amaren idazteko makina daukadala esango nuke. Mhm. Seguruenik teklaren bat apurtuta, tintarik gabe, Bai, bai. hor tokadisko bat dago? Bai, bai, hor ari dira diskak entzuteko aparatua egiten. Esango nuke ur errotak ere pare bat ikusi ditudala, eta ur errota egiteaz gain, burdinola bat egingo balute, hori Mhm. izugarria izango litzateke. Baina oso altua daukagu bigarren txanda honetan, Oian eder Minecraft mini joko liga honetan, eta gauza politak, benetan. 3 minutu ditugu, uste dut denbora soberan gauza politak erakusteko, Bai. eta esango nuke hor Game Boy Advance SP bat dagoela, hola irekitzen zen Game Boy Advance-ura, eta Troiako zaldi bat da hori, zaldi bat, egurrezko zaldi bat da hori, bai. Mm, ez da, bueno, ez da izaliatik izan, bat gurdia dago. Gurdia, zaldia ikusten dut. Ez dakidana ia Mm. den Bueno, igual jostailuzko berdina. zaldia Bai, edo... arrazoa zu, bai, Bai. ez zaldia beste bada, Zuk esaten duzu, Over Medal egiten nahi dena, bai, Troiako zaldia ematen du. Goitik ari gara ikusten, gure realizadorearen irudiak. Lan pixelek ere txatean galdetzen du ja retroaren pasea, retro kontsideratu dezakegun Game Boy Advance SP, eta baietz, Bai, amarko dugu. lander guretzat agian gertukoak tokatu zaizkigulako, baina bueno, hauentzat, generazio hauentzat. Bai, Eta aizerrota egin du Asier Prok, nahiko itxurozoa, orain falta zaionaz eraikinan barrukoa egitea. Eta izeaz aparte betere uretako errota egin du. Eta ikusi harko dugu, barruan ze egiten duen. minutu Eta, eskaz geratzen dira. Gaia aintzinako teknologia daukagu, Oian eder Minecraft mini joko liga honetako bigarren txandako lehenengo mhm. partidan. Eta de Eta kioskok Nintendo 64 egin du. Mandua oso ondo egin du, zeaiteko. Nintendo 64ko mandua oso berez izan, ze gaur egungo manduak
bi adar, esan daitekena, eusteko eskuakin izate dituzte, baina Nintendo 64ak 3 zituen, Bai. bat erdian, eta hori egin du, Diseinu celebrea. bai. Eta gehiago, hau, irrati bat egiten nahi dela esango nuke, albo batean antenakin, V3 Energy, baina ikusi beharko da, esango nuke ala bala, irratia dala, baina, ea, oraindik, bueno, minutua gehatzen zaie, beraz denbora asko ez daukate, Eta maila oso altua dago txanda honetan. Onartu behar bai. dugu maila oso altua dela. Eta La Fuente ez dut asmatzen ze izan daitekeen, garrantzitsua da zerbait eraikitzen bazute kartel bat jartzea, Bada en, espada. bai, zer izan daitekeen, ze askotan kostatu egiten da, eta kartelakin letzean zer dan, orduan forma hartzen diozu eraikitzen nahi zeaten nahi, beraz. Orain Karteltxo bat ketxigarri jarri, dira. toki batean, zer dan eraikitzen nahi zeatena, hartara Bai. besteak sartzen dianean, jakiteko, hau egiten nahi zan, bale. Telefono bat da ikusi dugun oraintxe bertan, ezta? Bai, orain gure realizadoreak erakusti dugu, hori telefono bat da. Bai. Besteak ez dakit zer diren, baina nik esango nuke telefono zahar bat dela. Orain Eta demora etxeaz- amaitu da, eta hori da, bozkatzeko unea da. bozkatzen hasiko gara. Oso polita egin du, notak Bai. airean, aikatzek, Eta kolore oso. asko, kolore polit asko. Bai. Notena oso kreatiboa izan da hor, airean jartzea, kurre rota egin du, Txanda, bai. eta bera, restonakin energia datorrela, Irudikatzen du, bai. Oso ondo, jo tukat, rasginen txanda, eta Rasgina. etxola, baizik eta putzua. Putzua egin du, detaile politak cobblestone zea, goroldio duna jartzean, iturria pixkat goroldioak neongo alitzateko bezala. Molez, Moliz gogoratu da, telebista oso handia, eta bai. sakona. Eta ikusten dugu nola itxura hori eman dion. Gogoratu oraintxe bertan parte hartzaileak beraien artean ari direla bozkatzen, eta politak edo izugarriak, epikoak, zatarrak haute diren. Honek telebista egin du eta baitaren mandoa izan daiteke mandoa entxufea agian, ezta? Ez dakit. Kokorikoren txanda. Gainera, telebista hau... Antena duen telebista horietako, hau bai benetan zaharra. Eta erabili duen materiala egurra da. Egurra, garai bateko telebista zaharrak egurrezkoak zian. Hemen bai konsola. Bai Nintendoa. Esan dugu Game Boy Advancea zela, baina Game Boy Advanceak ez eukan joystickik. Agian Nintendo DS-a izala izke. Bai. Joystick hau zaba daukalata. Bai, idazteko makina ikusi nola egin dituen teklak, ezta? Hori detaile polita da. Artilean alfombrakin. Bozkatzen ari dira, eta orain zer daukagu hemen? Zer da hau? Troiako zaldia zan deguna izan daiteke, hori irutzen zait, niri. Esan deguna garrantzitsua da, urrengo bil batela egiten duzutenen kartel bat jartzea, jakiteko besteok zertzen eukaten. Zalantzarekin geratuko gara zerote den, hori? Nik uste Troiako zaldia dela, eta hau dela gaztelura edo asaltatzen nahi. Hau ere, dirudinez, esango nuke hau ere beste errota dela, ezta? Aize errota eta gure errota zen. Hau Nintendo 64 da. Bai, eta panpinaren ilea da txano batekin. Bai? Eta hemen hostailu bat dirudi hau? Zehazka bat, agian? Ez, zehazka nahi zailut, ez gurdia. Komun bat? Zerita dagoela dirudi? Nahi? Ez dakit, oso arra da. Hau irrati amaten du. Bai, radiokatzeta. V3 Energik egindakoa. Bai, radiokatzeta. Antenarekin, garai batekoa, irratiare izaten zenun da. Eta La Fuenteren txanda, lehen ikusi duguna, telefonua dela esango nuke. Eta telegrafoa bestaldean agian. Telefonoa eta telegrafoa izan daiteke. Ez dakit.
Eta Eta, bueno, Aikat, bai, baditugu lehenengo txandaren irabazleak, bueno, bigarren txanda honetako lehenengo partidaren irabazleak, Aikat, Luna, izenak harrapatu dituzu, ezta, Aritz? bai, bueno, ja zango dut, Aikat 3 punturekin, Luna 2 punturekin, eta Razjin puntu batekin momentuz. Agian komeni, ja bigarren partida egitea. Bai, Hori da, hori da, bai. sartu berriro danok, mesedez, egin goiko Eta klik. gai aukeratu, oraindik egin ez den gai bat. Hau da, koronavirusa Gasteiz eta antzinako teknologia ez den beste bat aukeratu behar dezute. Venga. Hainbat aukera izango dituzue. Danok pasa, Beraz, klik egin hori da. eta atzeratu. A ber. Jeraiei ez omen dio usten, sartzen. Eskubiko klik egin alduzu, Jerai? Eskuineko klikein. Eskubikoa, Eskerrekoa ez, eskubia. Amairu daude. Bai. Jendea falta da, guztiak Bi falta sartu. zaizkigu, bai. A ber, 14 falta zaizkigu. Bat emate ez da sartu? Guztioi bazpare eman berriz kartelari klik, ze agian ez dizute ondo hartu. Eta pena litzateke kanpoan geratzea. Egin klik kartelari berriz. Bale, beste batek gehitu zaio. Ba, bueno, 14rekin jokoan, gai aukeratzen. Eta ea ba, ze ateratzen den. Bale, Jeraiei ez utzi sartzen esango nuke, berriro kanpoan gelditu da. Ba, sentitzen dugu, baina komentatu genuen bezala, denbora izan duzue zerbitzaria frogatzeko, erabiltzailea ondo dagoela konprobatzeko, eta Ui, bueno, saiatu gara. Eta, bueno, hasi da denbora, 10 minutu, eta gaia streamerrak. Streamerrak! Ea ba, nola egiten duten. Minecraft txapelketan gaude, Oian Eder minijoko ligan, bigarren txanda hasita dago, eta Bill Battle minijokoaren bigarren partidan ari gara, eta kasu honetan streamerrak dugu gaia, eta gainera, komentatu behar dugu, streamer bat izango genuela gaur hemen jokatzen, eta ez dela agertu. Non zaude, Ez. Pau Gitar? Herritain berko diogu gero. Bai. Segurenik bueno. zerbait izango zuen egiteko. Bai, zerbait izango zuen, eta bueno. Ulertzen dugu txapelketara puntatu, eta ero zerbe bat emaguzu, ba, ez dela zer gertatu. Uste dut, bilera bat zuela Donostia alden horrelakon bat, eta gutxi gara bera seretako horrela iritsiko zela. Igual bilera luzatu egintzaio, eta... Bai, ulergarria da olako egoerak gertatzea. Noski, laneko kontu baldin maia, bai. Bai, Eta, bueno, esan, Aritz. Ez, streamerrak egiteko, streamerren bategatik egiten bazute, pertsona konkretu bategatik, jarri, kartel batean zer noregatik egin dezuten. Eta baita ere, zerbait eraikitzen bazute, adierazi zer den kartel batean, hartara errezagoa da. Eta bueno, ikustet, ja pare bat koloreakin, Twitcheko logotipoa eta da ikustela, ez? Streamingeko... Morea hautatu dute, eta Morea. ondo dakigu Twitcheko logoa morea dela, bera. Hori da. Eta aipatu behar dugu, gai hau atera denez, euskaraz ere badaudela hainbat Twitchlari, bere zuzenekoak egiten dituztenak, eta gainera oraintxe bertarain zuzen ere kompetentzia daukagu, eta ere badaude beste erabiltzaileak euskaraz abere direnak. Eta hauek ezagutu nahi badituzue, pasa zaitezte Gamerauntziaren webgunetik, eta bertan aurkituko duzue ataltxoa, goian, komunitateen ekimenak atalean. Euskal Twitch komunitatean izango dituzue izenak, kanalak, eta begira, aipatu dugu, eta orain justo maketo irratia erabiltzeak, Twitcheko erabiltzaileak bidali digu raid bat. Eskerrik asko maketo irratiko lagunak, eta beste egun batean ez dugun kointziditzen eta ikusi dezakegu zuen programa. Bueno, ikusi dezakegu diferidoan, ezta? Gero.
Begira, esaten digu, hor jartzen digu aurpegitxo bat, maketo irratia krak batzuk direla, humorezko programa egiten dute, eta gaur hasi dute beraien denboraldi berria, oporrak hartu zituztelako, oporretan, gabonetan, eta bai, gogoratzen dut azkeneko programan olentzero izan zutela gonbidatu. Ez da, gonbidatu makala? Ja. Eta, bueno, hemen Asier Pro ikusten dut arpegi bat egiten nahi dala, imaginatzen zein izala izken, bizarrakin eta hola. Hemen inguruko streamerri famotuena dala irutzen zait. Bueno, Baina, nik ikusi beharko. onartu behar dut Bill Batelen gai hau topatuko banu, saiatuko nintzela gure inguruko Twitchlari bati referentzia egitea. Ez dakit gitarra bat, ez da? Adibidez, bai. Edo bildurra, edo odolesko zerbait egin zitalkorena, olako bat, bildurraren, zea. Edo bestela, arkekuzon, programa nola da, bueno, programa egiten duna. Macedonia, fruta Macedonia, bai. Hori da. Hor aukera ezberdinen daude. Bueno, ikuste ditugu, Twitchen logotipoa ja iaia amaitu dula ikusten dugu. Bueno, retokeak egiten nahi zezkio. Nor da ere ikitzen nahi da? Kokoriko da, Twitchen logotipoa induna, baina denbora dauka, beste 5 minutu dauzka, eta imaginatzet, beste gehiago zuzein beharko lukela. Eta lier ikusten dut, telebista, pantalla tein dula baita ere, Twitcheko logotipoa. Argi dago ez, streamingak mundu guztiak Twitchekin lotzen ditula. Twitch da plataforma streamingeko garrantzitsuena, eta bueno, argi ikusten da ez. Bai, noski. Kuriosualitateke, batean adibidez YouTubeko logoa hortik agertzea. Bai. Eta polita litzateke guk egindako kanpaina ere bertan kokatzea, batean gure parte hartzailetako batek gogoratzea 3000 Twitch kanpaina, ez da? Bai, Twitch euskaraz jarri izaten. Bueno, euskarazko hizkuntza gehitu izaten. Guk eginda bakarrik ez, guk eta komunidadeekin batera egindako lana. Bai, noski. Bai. Gurekin izan genituen Arkakuso eta Nebukai antolaketa lana egiten, eta aipatu behar dugu ekin erabiltzailearen ideia izan zela. Eta bueno, aipatutakoak gainera beste erabiltzaile asko izan genituela, maratoi bat egiten, eta aste batean zehar hainbat programa egiten. Eta baita ere naiz irratiak lagundu zigula, hori ere, aipatzekoa da. Eta gainera garrantzitsua da, esatea, 3000 Twitchi esker, gero beste erabiltzaile asko animatu egin zirela, beraien zuzenekoak egitera. Eta hori ere garrantzitsua da, komunitatea sortu, ez bakarrik sortzaileak, baizik eta ere ikusleen artean. Bueno, nik uste, pixat errepikatzen logikoa da ez, streamingan inguruan, Twitchen logotipo asko agertzea, ikuste ditugu asko dela pantailak eta jendea ikusten, baita ere streamer famatu baten arpegia indute. Arpegia berez Minecrafteko eskinaren burua indutela ustet, hori ipintzen du kartelean. Eta ero beste zenbait egin dituzte, ez dakit, ikusleana egiten duten, edo Minecrafteko streamerra beraren egiten duten. Eta beira, honek, neko detaile polita egiten nahi da, molez, eta da, Twitchen zuzenean ikusleak dauzkatzuna, gorrian agertzen dana, 19 dauzka jarrita. Detaile polita asko ez duten egiten, baina... Eta lierrek YouTubere hartu du kontuan, ze YouTuberen logotipoa ere jarri du. YouTubeen ez da hain ohikoa, ez da hain zea, ez dauka hainbesteko indarra zuzenekoek, baina zuzenekoak egiten dira, eta streamer garrantzitsuak ere badaudean. Eta gainera ere posible da seinalea aldi berean Twitch eta YouTubera bidaltzea.
Eta komentatzen digu, txatean lan pixelek, gamerauntziak guk ere egiten dugula irratzaio bat zuzenean Twitchen bitartez, eta gero irratira bidaltzen duguna, naiz irratira. Azkenean formatu berriak ekarri dituelako ere Twitchek, eta hau aukera bat da. Eta ez da orain Twitchen egiten den podcast edo irratsaio bakarra, zeren eta adibidez, aipatu dugun Arkakusok ere gero bere saioak podcast moduan igotzen ditu hainbat plataformetara. Baina polita da, horrela ikusi ahal gaituzue, zuzenekoa egin bitartean, eta bueno, minutu bat geratzen da. Bai, Lunak ordenailu bat egin du, nahiko polita egin du, pantalla, teklatua eta xagua, egia esan. Teklatua nahiko txukuna atera zaio. Eta bueno, orain minutuan kolore morea erabaki du, Twitchei referentzia egiteko. Eta, beira, YouTubekat izena abroitxatuz, YouTubea erabakitzen, logotipoa jartzea. Bera YouTube ezalea izango da. Zeurazki bere streamer guztoka YouTubeen egongo da, eta hori izan daiteke. Eta... Txapelketan, deneko jokoan irabazlea Aikat izan da, eta gero Luna izan da bigarrena, eta hirugarrena Razgin izan da. Ikusiko dugu ia zenolako lanak egiten dituzten oraintze bertan, eta gero teneterran 3 partida jokatuko ditugu jarraian, bigarren txanda honen finalistak ezagutzeko, Oian Eder Minecraft minijoko liga honetan. Eta finalista hauek, lehenengo txandako finalistekin elkartuko dira, eta orduan bai finala jokatuko dugu. Beraz, hortik entzuten ari bazarete aurreko txandako finalistak gogoratu, adi egon, zeren eta gero finala duzue jokatzeko. Bukatu da, ez da? Bai, oantxe amaitu da. Lehenengoa... ez dio pantalla egiteko demora amaitu, baina bueno, zilan ematen du norbait da hola, eta Twitcheko ikurra, errepikatukoena hainbatetan, ea Lunaren marrazkia izango dugu, esan dugu ordenailuan nahiko polita egin du, teklatua eta xagua, eta Twitchen ikurrara eman dio demora amaitzeko, nahiko askarra egin du Twitchena. Honek pixel arta egin du, goitik ikusteko, Twitcheko logotipoa. Razgin, polita, koloreak egoki aukeratuta. Razginek puntu bat irabazi du aurreko sesioan. Parte hartzaileak beraien lehiakideen lanak ari dira baloratzen, eta hemen YouTubekatek autopromozio egiten. Horea, agian kanala daukata. Baina, bueno, YouTube aukeratu du, ordenailu bat eginik. Honek Twitchen logotipoa pantalla eta zuzenean Twitchen agertzen den bezala zenbat erabiltzaile dauden. 19 kasu honetan, berau Skype-inita. Lierren kasuan, bueno, pantailan bai Twitch eta YouTube jarri ditu, eta gero hau ez dakit zer dan. Karteltxoak daude jarrita. Izan lehike Stream Decka? Bagian bai, Stream Decka izan ziteken. Misa Sinfonia egin du, streamer bat dala ikusi dut leno, beraz, streamer bat errepresentazioa egin du. Bai, ordenagailu aurrean, lanean, La Fuente ordenagailu bat egin du. El Xokaz da, Espainiako zea. Aida, isiltzen esaten. Isiltzeko esaten. Bai. Asier Proren lana daukagu hemen. Bai, Ibai Llanosen Minecrafteko eskina egin du. Egia zan, hau da leheno esan dizutena, burua ikustean segituan konturatu nahi zein izango zen. Neko ondo egin du bai. Eta aina pantalla batekin. Eta hau, ez dakit kartelen badago nubeten. Auron Play izangoa. Auron Play izan daiteke. Orain Auronek bere ile kolorea aldatu du. Bai, Andorrako koloreakin. Eta, bueno, hala behira honek, zea jarritu partikula bihotzak ateratzen diala, oso polita.
super originala bera jarrita, mikroare ondo dago, jende askok ez du nahi, da mikroan kableare gaina ondo zegon. Zer Kokoriko dago? logoa. Game erauntzian izalezke, logoa? Bai, esan daiteke. Ez dakit, Baleike. Energyren txanda daukago orain, eta lagun bat egin du, olako, ez dakigu streamerra izango ote den. The Gref ga. The Gref. Kontadorea, falta zaio. Eta erabatlea daukagu. Asier Pro, izan da? Joutukat ostean eta tekiosko. Tongotxoa. Eta egia esan honek esan nahi du oso berdindua dagoela markagailua. Bai, Izan ontsa ere, aktualizatuko ditut. bai, lehenengo partidako irabazleek ez dituztelako puntuak gehitu bigarren joko honetan. Parte hartzaileak mesedez joan zaitezte TNT-raneko gelara. Eta laster prestatuko gara sartzeko. Kareta botatzen nahi naiz. Juhu! Eta pres gaude. Tean komentatzen du lan pixelectongoa dela Gamerauntziaren logoa egitea, baina ez garen ez gu boskatzen dugunok, ez dago arazorik. Beste erabiltzaileak dira boskatu dutenak, ez dago tongoa egiteko modurik. Pelotarik ezin digute. Leko utzi, eta bidea irekiko dut, mesedez, momentutxo baten, kontuz, atzera. Vale, hortxe. Listo, pres gaude azteko. Azkar sartu, Venga, dana barora. Venga, askarrian. Gogoratu TNT-ran txapelketaren arauak zeintzuk diren, gela batean agertuko dira erabiltzaile guztiak, eta... Vale, 14 sartu dira, perfecto. Eta beraien egitekoa bizirautea izango da. Bizirautea zorua desagertu baino lehen. Eta, nahiko empatatuta daude, puntuazioa bitartez minutu terdi daukagunez esango izuet. Lehenengo postuan berdinduta Aikat eta Asier Pro daude, 3 punturekin. Bigarren postuan dauzkagu 2 punturekin Luna eta Jutukat empatatuta, eta 3. postuan puntu batekin Razjin eta Kiosko. Beraz, nahiko berdinduta dihoa, orain TNT-ranen 3 partida dauzkau zeidan, eta hemen erabakiko da. Hemen ondo ibiltzen dana, eta naiz eta jende batek 0 puntu izan, bil batelen, posible da, hau oso ondo matea TNT-ran, eta irabazlea amendik ateratzea, orain puntuk ez daukan norbaitek irabazi dezake, beraz. Ez etxi, punturik irabazi ez dezutenak, eta ondo ibili hemen, hau garrantzitsua izango da, 3 proba daude, 9 puntu jokuan, eta animo guztioi. Eta parte hartzaileei gogoratu behar diegu, minutu erdi geratzen dela partida hau hasteko, TNT-ran lehenengo partida hasteko, eta gomendioa dela orain bertan ibiltzen saltoka egitea, zeren eta denbora hasten den bezain laster zorua desagertzen hasiko da, eta horrek esan nahi du, geldi bazaudete, beheraino joango zaretela. Beraz, adi egon, 10 segundu, eta hasiko da TNT-ran lehenengo partida bigarren txanda honetan. Haupan, eskamutiak, animo, eta hau hasiko da TNT-ran, guazen ikustera zeintzuk diren lehenak, kaleratuak izaten, lehenengo solairutik bigarrenera, eta bigarrenetik uretara erori direlako. Momentuz ikusten dugu hainbat jokalari daudela, lehenengo solairuan mantentzen direnak, baina zuloak ere desente ikusten ditugu. Denborak aurrera egiten duelako. Momentuz, sorpresa, ez dagoela. Lehenengo kaleratua eritzi da. Razjin eta 3 energi. Azken finean esan duguna ez, goizko solairuan geratzea ona da, ze gorago zaudeta. Baina arazoa dago, eta da, erortzen zeanean, behan zuzenean, utzunea topatu dezakezula, eta uretara jun zuzenean, beraz, kontu zilebertzea. Asier Pro Gefe ipintzen du. Baina, Jan Lukeitarro erori da, Odermedale bai. Build Battleen puntuak irabazi dituzten gutxi batzuk jadanik kaleratuak izan dira.
Ez, YouTukatek esan du, erori dala bi pisu batean, goian nengo zan, erori da, behan utzunea topatu du, eta listo. Eta, De bai, kioskoro hori erori da, abistu du. torkazurre bai. Goiko pisoan oraindik jarraitzen dute, Lierrek goikoan segitzen du, Lunak ere goikoan segitzen du, ondo dijoazte, korrika askorik egin gabe, aprobetxatu zaliketak denbora gehien blokeak, eta... Ikusi dugunez, beko solairoan, erdiko gunean, hainbat bloke geratzen dira oraindik. Ordu zue pista, oraindik goian daukagu jokalari bat, ezta? Luna bentsat goian dago, eta... Bai, beste erori da, Beste aroria, bale. Luna dago goian, oso ondo ari da da Bai. perimetrotik ibiltzen, gehien aprobetxatzeko. Bai. Eta bera, Eta- Luna gerazi du, oso ondo jokatu du. Bigarrena Aliger eta hirugarrena Aikat, beraz, Lunaren lehenengo puntuak dira oker ez banago, ezta? Ez, leno bi atera ditu, lehenengo bil batelen. Orduan, Eta burua Luna ja jarriko da. puntu batzukin jartzen da, Bai, Vale, berriro venga, bigarrengo partidara. Sartu denak barora, Energi, sartu barora. Bai, buruan jartzen da Luna, 5 punturekin, eta gero Aikat dago 4 punturekin, eta Asier Pro 3rekin. Baten bat falta zaigu, Mapa ez da kargatu. Ui. A ver. Ah, vale. Vale, este man... gure administratzaileak uste dut erabiltzaileak atera ahal izango dituela eta partida bertarazi. Azkarregi bultatu gara, lasai, oraintxe konponduko dugu. Orain bai. Vale, atera eta sartu berriro. Atera guztiok eta... Hori da. Kasue erabili beharreko komandoa, gure administratzaileak txatean jarri duena. Aikat, sartu zaitez, mesedez? Eta laster hasiko dugu... Vale, bat falta zaigu sartzeko, ez da gizien izango dan. Leheno 14 zeuden, eta bain 13 markatzen duenek. Baten bat... Ikusiko dugu... Sorte hon... Bai. Zean, kiroltasun hona ikusten dugu, da hola, elkarregi sortea opatuz. Giro hona dago, sentitzen dugu arazo teknikoak direla eta parte hartu, kanpoan geratu diren horiei, sentitzen dugu, baina honek aurrera jarraitu behar du. Hasiko da ja partida, eta gogoratu, lehenengo zelairuan. Eta hasi da, lorra. Zaudeten hoi, kontuz, eta erortzen bazarete, ere ikusi non erortzen zareten, bestela zulora eroriko zarete zuzenean. Jendea ja biharren solairuan dao. Luna leno ezala aprobetxatzen nahi da perimetro guztia. V3 energi izan da, erori den lehenengoa. Lunak ematen du asko ensaiatu duela jolas mota honetan, ze ondo ibiltzen da. Baina kontu ze Aikat gertu dauka, eta izaizkio blokeak entzen, eta kontu zilebertzea, ze askotan, naiz eta zeuk ondo ibili, jendea zure aurretik dabil, eta posible da zuri blokeak entzea, eta geratzea blokeri gabe ibiltzeko. Eta Lunaz apartez, Lier lehenore goian bastante egon da, Aikate hor zeitzen du, Lier eta Aikat momentu batean bloke berdinet izi jozten. Bai, kontu zibile behar dira, bestela susto hartu. Eta, Luna da perfekziora jolasten, bloke guztiak aprobetxatuz, egia zan, La Fuente galtzen du zenbar rondak gatzen dian, hau bukatutakoan beste bat geratuko da. Baina nik uste dut badaukagula jadanik finalista, oso ondo ari da Luna. Lier ere orain bastante ari da aguantatzen, garrantzitsua da goiko pisoko blokeak ondo aprobetxatzea, poliki jutea, lo hartu gabe, baina gero, Luna bera erori da, baina sortez uretaz da erori, bloketara erori da, Lier ere erori da, Aikat uretara erori da,
Lier uretara erori da baita ere, eta Luna jarraitzen du, Luna da eta geratzen Lunak da. irabazi du berriro, Bai, zorionak, eta Luna. Luna ja finalera pasatu da. Bale, oain itxaron pixka puntuazioa- mapa kargatzen, Ez sartu orain dikan, Bai. ez sartu orain dikan. Puntuazioak aktualizatuko ditugu. Bai, egon. Eta Parte hartzaileak mesedez geratu zaitezteten eterraneko hasiera honetan. Oraindik ez sartu hori da. Eta bueno, Aritu- finalista ja zeurazki, zeurazki ez matematikoki finalista da Luna, beraz zorionak, ja. Eta bigarren postuan Aikat dago 4 punturekin, eta 3. postuan enpatatuta daude berdinduta Kiosko eta Asier Pro 3 punturekin. Beraz, partida hau zea izango da, nahiko gogorra izango da, Jutukat ere 2 punturekin dago, Hasi sartzen Razin puntura ja, batekin. dano barora. Eta barkatu, Lierre 3 punturekin dago, beraz, empate irukoitza dago 3. posturako. Ba, ikusiko dugu, badakigu finalista bat daukagula, Luna, eta bigarren eta hirugarren postuak oraindik erabakitzeko daude, eta oraintxe ikusiko dugu. Eta esan bezala, berdinketa egonez gero, beste teneterran partida bat jokatuko dugu, berdinketa hori duten jokalariekin. Izan daitezkela 2, 3 edo 4, depende eta zenbat puntu lortzen dituzten oraintxe bertan. Eta Lunari gero- aizezkiote eskatzen favorez galtzen usteko. Bueno, nik ez nuke hori egingo. Ez, kiroltasuna esaten du, beti eman behar duzula guztia, naiz eta partida klasifikatuta egon, Eta gainera praktikatzeko aukera da, hau ere. hori gero da, finala finalerako daukalako. praktikatzeko aukera ona da. Garrantzitsua da, konfiantzakin iristea, Lunak lortuko lituzke 3 teneterran iraztea, 3tik 3, finalera oso konfiantza handiakin iristen da, eta aukera honekin. Ikusten dugu Torkazur iskina batean dagoela jarrita, Lunak esaten du saiatuko la 3tik 3 egitea, baina bueno, zaila da. Torkazur iskina baten kolokatuta dago, nahi du aprobetxatu maksimora blokeak. Eta 15 segundu gazteko. Eta Asier Pro gazte artean matematikako esamina daukala. Animo, txo! Hori Animo, azteu ganan ikasteko bai. baukazu denbora. Bueno, astelen gabe negola. Oraindik ostira larratzaldea da, denbora dauka ikasteko. Bai, Hasi Eta da hasi txapelketa. da, Hasi da bigarren txandako azken mini jokoa, Oian Eder Minecraft mini joko txapelketa honetan, eta ikusiko dugu, erabaki behar dugu, nortzuk diren bigarren eta hirugarren finalistak bigarren txanda honetan. Ogermedal uretara erori da, Hori da. hemen zeitzen du, Goian Asier Pro, Luna, baina Luna bloke gutxi dauzka, kontu zile harko du. Mole zegoian dago, V3 energita de kiosko uretara erori da. Kiosko 3. postua zeiten zuen, eta erorketa honekin, arriskutsua Bai, seguruenik galduko zuen 3. postua. Bai. Mole zerorein da, Janlukeita horre bai, bueno, Luna ikusten dugu polikita ondo jokatzen jarraitzen dula, Goian zeitzen duta, Razjin erori da. Ez da maia erraza hau, ez da gela erraza, argia dagoelako, baina ez asko, orduan oso ondo kontrolatu behar da, nondik joan, nora salto egin, Asier Pro erori da oraintxe bertan, nor geratzen zaigu Lunaz gain. Aikat, bigarren postuan da ona, oraintxe erori da bera. La Fuente uretara erori da, Luna jarraitzen duen goiko pisoan, ez dakik goiko pisoan gehiago inok jarraitzen duen, ez dut ikusten momentuz. Ez esan nuke, Luna agarri daula goiko pisoan, Torkazur uretara erori da. Eta gian Luna da geratzen den bakarra. Goiko pisoan, bera erori da, goiko pisoan justu blokera erori da. Aikat uretara erori da, baina Luna hemen jarraitzen du, piso honetan Lier dago, eta baita ere Jutukat jarraitzen du. 3 hauen artean ertengo da irabazlea. Zelako tentsioa. Lier erori egin da, Jutukat eta
Lunaren artean aterako da eta Lunak ezin izan du lortu Youtukat! 3-3, Youtukatek irabazi du. Irabazlea, gero Luna eta Liger zorionak Vale. iruroi. Guazen Eta lobira, guazen sarrerara. hori da, guazen guztiok parte hartzaileak guazen lobira. Aritz, egin kalkuloak, ia norentzat den bigarren eta hirugarren postua, eta guazen ateratzea argazkia. Bai, oantxe zango izkitzuet. Lehenengo postuan, enik egun geratuko zela, 10 punturekin Luna geratu da. Bigarren postuan, 5 punturekin Youtukat geratu da. Eta 3. postuan, 4 punturekin Aikat geratu da. Babarkatu. Aikat eta Lierrek berdinketa daukate 3. postuan, beraz, desenpatea egin beharko da. 4 punturekin daude eta biak. Beraz, Aikat eta Lier, mesedez teneterranera joan, zue biok bakarri joan, besteok ez joan, eta mapa txikira sartu beharko zeate, besteok mesedez ez etorri, eta Twitchetik ikusi, nola di joan. Oraintxe prestatuko dut, momentutxo bat. Eta bitartean finalistak, beste taldeko finalistak, imaginatzen dut baimena izango dutela Laizter zerbitzarira gehitzeko. Youtukat, zuk ez duzu etorri behar, Etorri behar dutena dia Aikat eta Lier. Vale, sartu dira. Eta oraintxe bertan ikusiko dugu zuzenean, nola jokatuko duten berdinketa hauste hau, eta ikusten duzuenez gela desberdina da, izan ere txikiagoa delako, eta gela ez ezagutzea desabantaila bat da, baina ahalden moduan ibiliko dira. Hemen ez dago arauetan berezitasunik, 2 pertsona ditugu jokatzen, eta irabazlea izango da 3. finalista. Hori da, Lier eta Aikat, guztiz elkarri aurkera, hemen ez da mapa neko txikia eta laua da. Ez dago posterik eta ez ezerre, beraz, hemen aprobetxatu behar da maksimora blokeak, eta baitare aprobetxatu behar dezu, bestean aurrera jun eta besteai blokeak kentzen jardutea. Hasi da txapelketa, bai, eta, Bai, ikusten dira, alkarren aurrera salto egiten nahi diala, besteai aurreko blokeak kendu eta lurrera botarazteko. Baina, bueno, hemen daude, Lier eta Aikat, momentuz bloke bastante auskate. Txapelketa honetan. Mantentzen dira bi jokalariak lehenengo solairuan, ikusiko dugu zein den lehenengoa erortzen, bigarren solairura. Lehenengoa erortzen denak presio handia dauka, ze bestea behan goian daolako, baina, karo, goian daukanak ordun bai aprobetxartu behar dula aldan gehiena denbora, goian pasatzea. Baina ez da erreza, Lier erori da, ze blokea geratu data, Lier ja beheko pisoan dago, Aikat, limitean nahi da pretzen, Aikat erori da. Biak erori dira. Eta 3. solairu bat ere daukagu. Alea, zer pro joan bertzun, eskerrik asko mandigu, zeuri parte hartzeatik, Asier. Eta, bueno, Lier eta Aikat hemen dauzkagu. Pixkanaka bai bata bestearen gandik gertu, orain bergiro banatu dira. Kontu zile hartzalak gertu biltzean, ze posible da aurretik doanak blokeak kendu eta urrengoa atzetik doana erortzea. Eta ja bloke gutxi geratzen dira, eta orain faioak garezte ordaintzen dira, lurrera dutzea. Baina, bera, Lier oso ondo ari da, lurretik, baina hor erori da. Eta oraintik kezkatu, tamaina txikiko mapa den arren hainbat solairu dituelako. Bai, hainbat solairu dauzka. Eta horrek ere estrategiak zehazteko, ikusten dugu nola Lier da, ezta? Periferiatik ari dena. Bai, periferia guztia egiten nahi da. Saltorik egin gabe. Bai, kontuz Lier periferiarekin, besteak zure aurkariak ere hori ikusita, zuzenean salto egin dezakelako erdira. Hori da. Eta, bueno, Aikat ontxat etorri da. Lier neko lasa ibili da solairu hontan, denbora izan du lasa ibiltzeko, eta bloke asko geratzen zaizkiola, beraz, ez du abantaia hondirik atera Aikatek goian egoteaz.
orain estrategia aldatu du eta periferia alderatu du, nahiago izan du pixkat erditik ibili, eta nik esango nuke hau azkeneko solairua ikusten ari garela, eta ondoren ura aurkituko dugula. Ba, ez dakigu, Lier hori da. Bai, hau izango Bai, da ba, azkenengo azkenengo solairua. solairua da huxe. Hemen erakiko da solairu honetan ja, Lierrek berriz esan dugu bezala periferiako egiten du. Saltoka, Aikate erori da, eta bueno, onja eroitzen dana, galdu egin du. Eta puntu extra bat iraziko dugu txapelketarako. Eta 3. postuan geratzeko. Aiketa eta Lier urruti mantentzen elkarren gandik, elkarri blokea azkentzeko. Orain gerturatu dira, pixka doro agresioki, elkarrei kendu nahian. Eta... Bueno, ja bloke gutxi gehatzen dira, on kontuzible hartzea zeure buruaz amaierarik ez irterarik ez daukan kaijoi batera ez emateko, Aikatek salto arriskutsua hor, bloke azkenetan dabiltza, eta Lierrek irazi du gutxigatik. Hor daukagu gure 3. finalista, 2. txanda honetan, Lier. Zorionak Lier, oso partida berdindua egin dute, Aikate eta Lierrek. Beraz, Zorionak Aikati ere, oso ondo jokatu da. Eta podiora orain, Luna hemen dago. 2. postuan esan dugu Jutukat dela. Azke Jutukat igo zilarrezko postura. Luna, Jutukat. Eta Lier 3. gora. Hortze daude. Ia ba, eta 2. txandakoak Energy mugitu zaitez, argazkitxo ateratzeko. Gure karateka, gure garirekin jarri zaigu erdian. Eta, bueno, ikuste dugu lagunak ere gerturatzen direla. Eta nahi baduzue, hemen amaitutzat emango dugu 2. txanda, beraz, mesedez gainontzeko parte hartzaileak, finalera pasatu ezaretenok, utzi zerbitzaria eta konektatu zaitezte mesedez lehenengo txandako finalistak. Eskerrik asko. Piskat itxon beharko zute, ze berriz baimenak eman behar ditugu soilik finalistak sartu daitezen. Eta beste, eskerrik asko pasatzeatik, hurrengoako sorte gehiago izan zutela, baina ondo jokatu ez zute danok, ez dio zute errez jarri irabaztea. Eta bai, eskerrak eman behar dizkigu... Luna, zu gelitu ja, bai. Ez baino, igual berrabi arazi behar da zerbitzaria ez dakit. Bueno, esango digu administratzaileak, lasai. Hori da. Printzipioa hemen gelitu, bai. Aikati eskerrak eman behar dizkiogu, izan ere laguntza eman zigun zerbitzariko bug batzuk konpontzeko. Oso ondo eman zigun informazioa gainera, bugak arazoa nuntzauen, kokapen exaktua emanez, oso informazio baliotsua izan zana. Eta, hori eskerrik asko. Eskertzen da. 6 finalista ditugu, zeintzuk dira hauen izenak, Aritz? Lehenoko txandatik klasifikatu dira, lehenengo postuan 9-0, 8 punturekin, 2. postuan Uribe 7-0, 6 punturekin, eta 3. postuan Eran Kapinov 5 punturekin. Hoiek lehenengo txandakoak. Eta 2. txandatik, Luna Ubu 0-3-10 punturekin, 2. postuan Jutukat 5 punturekin, eta 3. postuan Lier 4 punturekin, berdinketa izan du, baina 4,5 esango dugu, puntu berdi hori irabazi du Aikate irabazteko, beraz Lier. Eta 6 horiek dira finalea pasatuko dianak. Eta eskerrak eman nahi dizkiogu bai finalistei bai gainontzeko parte hartzaileei, Oian eder Euskararen etxeak antolatutako txapelketa honetan parte hartzeagatik, eta espero dugu jadanik kanporatuak izan zaretenok ondo pasatu izana, eta finalistei sorte hon opa dizuegu, ikusi dugu maila oso altua dagoela, eta teneterran txapelketa partidatxo bat egingo dugu oraintxe bertan, irabazlea norden jakiteko, gogoratu behar dugu, Oian eder Euskararen etxearen eskutik 2 sari banatuko direla, lehenengo postuan amaitzen duenak 100 euroko diru txartela eskuratuko du, bideojokoetan gastatu izateko, eta 2. aldiz 50 euroko diru txartela.
sari politak dira, eta Mhm. guk gaimerautzitik gomendatzen dizuegu gure webguneko euskaraz dauden bideojokoen zerrentatik pasa, eta diru hori euskaraz jokatu daitezkeen jokoetan inbertitzea. Besteak beste Minecraft. Minecraft euskaraz daukagu, hemen ikusten ari gara gure realizadorearen pantalla eta dana euskaraz, ezta? Komentatzen digu gure zerbitzariko arduraduna, Galaipak erabiltzaile bat falta zaiola, Luna, guazen konprobatzera gure sei Dibat, finalistak behatzi, ditugula behatzi, hemen. zero. Bale, hemen dago ja, bale. Danok hemen algaude ja. Eta, bai, bukatuko da laster oian eder Minecraft minijoko liga hau, eta gogoratu nahi dizuegu, Gasteizko alde zaharrean kokatutako Montermoso jauregian, dagoela oian eder euskararen etxean, kultur elkarte hau, euskara sustatzeko hainbat Bai, ekitaldi Lier ere bai. desberdin egiten dituztela Gasteizen, deialdiak, kontzertuak, erakusketak, denetarik dago oian ederren, egon adi beraien webgunera, beraien sare sozialetara, eta kasu honetan bideojokoetan ari gara, oraintxe bertan, finalera iritsi gara, finala laster amaituko dugu, eta Printzipioz, danok gaude, beraz. Vale, guazen dana daude. guazen Beraz- teneterran teneterran partidarekin txapelketari amaiera ematera, eta gure zerbitzariko antolatzaileak adieraziko digu ze tamainako gelan ibiliko garen, zei parte hartzailerekin. Ikuste, ertaina, bale. Ertainak ipintzen du. Bale, irikiko dut orduan bidea, ezta? Ertaina. Mea, guztiok ertaina haien klik. Lehenengo aldiz ikusiko dugu gaurko egunean gela ertaina, beraz hori ere Mhm. handicap bat izan daiteke jokalarientzako. Hemen ikusten dugu ezberdina dela. Bai, hau Minututxo... zirkularra da, handitxeagoa, txikia baino, baina honek ere ez dauzka ez zutaberik eta solairu bat baina gehiago izango ditu, bi baino gehiago izango ditu. Eta ikusi beharko da, leheno birekin beheko solairu eroitakoan posible nazan bloke baten gainera eroitzea, baina baren 6 daudela, ez da... Final handia da, Dibat, zuzenean, hau da final handia. Hau da, bakarra dago, Bai. partida bakarra dago, beraz. Hemen guztiz kontzentratuta egon bertzeate, Hori da, Ze Lunak esaten du zaila partida izango bakarrera dela. jokatzen dezute guztia. 10 segundu baino gutxiago, hasiko da oian eder euskararen etxeak antolatutako Minecraft minijoko ligaren finala. Hasi da, ia norden lehena erortzen, lehenengo solairutik. Lelena erori da. Dibad izan da eroitzen lelena, baina, bueno, bigarren solairu osoa dauka berarentzat, beraz denbora egin dezake. Eran Kabinov erori da, ja jende bat ikusten dugu behan dabilela. Eta, bueno, Lunak oso ondo indio Uriberik kendu dio aurreko blokea, eta bera eroi da Uribe. Eta, bueno, Luna, Lier eta Jutukat goian jarraitzen dute, besteak beheko pisoan, baina, karo, goian daukaten arazoa da, erortzean aurkitu zaketela utxunea, ez? Eta zuzenean lehenengotik 3. pisora erortzea. 3. pisuan norbait badaukagu, jadanik. Bai, Lunak oraindik lehenengoan jarraitzen du. Bai. Bueno, lehenengoan ondo mantendu alba da, hori ere positiboa da berarentzat. Bai. Zulora ez erorik, baina behintzat... Eta ura ja ikusten da, beheko bloke batzutan ura ikusten da, beraz, oin horreskutzua. Luna oso bera erori da, azkenengo blokera erori da. Beraz, kontuz. Bai, kontuz ibili beharko dira. Eta Uribe lehenengo kanporatu dena. Uribe finaletik kanpo geratu da. Eta hoen, bera, orain, Dibat dago goien guztietatik, lehen eroi da nauztana, Luna erori egin da. Lunak galdu egin du, bai. Podiumetik kanpo geratu da Luna, partida ikaragarri batzuk egin ostean teneterranen. Ba, bueno, Dibat geratzen da, Jutukat erori da, Dibat erori da. Dibat 3. finalista. Eta Lier irazle. Lier, zorionak, Lier, Erkan Kapinov eta Dibat. Hor ditugu gure
Gure irabazleak, Oian Eder, Euskararen etxeak antolatutako Minecraft minijoko liga honetan zorionak irabazlei, eta, bueno, zorionak ere finalistei ainurrun iritzi izanagatik. Eta podiumera etortzen joan, mesedez? Bai, Irabazi duten nahi bintzat? Aurreneko postuan Hori izan da. dugu Lier, ezta? Lier lehenengo postuan, Eran Kapinov bigarrengoan, eta Dibat hirugarrengoan. Baina, Gerturatu podiumera. kasu honetan, aurrenak eta bigarrenak dute saria soilik, beraz, hirugarrenantzako konsolazioa, mendikan animoak. Bai, kontsolazioa ez, erabaki dugulako gamerauntzian oparitxo txiki bat egitea. Begira. Ez da izango logikoki beste irabazlentzako besteek izango duten saria bezala, baina erabaki dugu hirugarren postura iristeagatik bideojoko bat oparituko diogula, euskaraz jokatu daitekeen bideojoko bat kode batekin, beraz, laster kudeatuko dugu guzti hau. Non daude gure bi irabazleak? Dibat brontzezkoan, txalo beharari, Dibadi, hirugarren postuan, bigarren postuan Eran Kapinov, eta garaia Lier, eta zeremonia azala... Ema Josua! Itxoen, Ja, jarri bernaiz. Prest ditugu zuziri batzuk hor. Segundu bat. Ja, Eta ospakizuna orain hasiko da. Hirurak Zabalganako institutuko ikasleak direla. Ze ondo, 3 gasteiztar ditugu, irabazle, Oian Eder Gasteizko Euskararen etxeak antolatutako txapelketa honetan, eta gainera klase berberakoak. Eta, hor daukagu argazkia, argi pixkat jarri beharko dugu, pixkat iluna geratu zaigulako irudia, baina zorionak hiruroi, Zabalganako gasteiztar hauei, eta eskerrik asko zuei eta gainontzeko parte hartzaileei hemen egoteagatik espero dugu oso ondo pasatu izana. Gu egia esan ondo pasa dugu, gia da pixkatestu ibili garela, ez da, zerbitzariaren arazotxo txiki batzuekin, eta laster txapelketa gehiago antolatuko ditugu, eta gu prest gaude argira egiteko, gogoratu beti adi egon, bai gure webgunean agertzen den informazioari, bai email bitartez jaso dezakezuen informazio hoiei, txapelketa batean izena eman ondoren, eta bai gogoratu behar dugu, gure gomendioa beti dela jokoak eskuratzea, jokoak erostea, eta hoien bidez konektatzea. Batzutan ere, arazoak aurkitu ditzakegulako, bestelako launcher batzuk erabiltzerakoan, eta gure txapelketetan beti horren alde egiten dugu. Eta insistitu behar dut, ondo irakurri arauak, frogatu zerbitzariak, gero sustoak ditugulako, eta guk nahiko genukela da mundu guztiak parte hartu izatea, eta olako arazoak alderatzea, ezta? Bai, eta gainera jokoak probatu zen entrenatzen juten zea, ez? Azken finean maila hartzea, ikusi dugu maila oso handia zegoela, eta entrenatu inberda bizuztia bezala, eta, zorionak guztioi, eskerrik asko Oian Ederrei guregan konfiatzean, txapelketa montalatzeko, eta parte hartzaile guztiei ze oso ondo egin dezute, naiz eta ez bazute irabazi, maila oso ona erakutsi dezute, ez da erraza Minecraften, eta espero dugu garrantzitsuena, ez? Guztiagatik ondo pasatu ez zutela, eta Minecraft guztoka badezute, gamerauntzean ebauzkagu zerbitzariak ibiltzeko, gomendatzen dizugu, euskarazko zerbitzaria data. Oaintxe bertan, bakarra euskeraz jolastea da ona. Bakarra da ona, euskaltzalei zuzendutakoa, bai. Eta, esan duguna, adi egon urrengo hietara, egongo dalako ekitaldi bat, auzolanean egiteko, eta, nire partetik hau izan da guztia, Maitane eta Gari. Eskerrik asko bertan egon zareten guztioi, bai parte hartzaileak, bai Twitcheko ikusentzuleak, eskerrik asko Aritz puntuazioen kontrola eramateagatik, Gari errealizazioa, eskerrik asko lan bikaina beti bezala, eta batez ere eskerrak Galaipari,
Bingen eri, bai, izugarrizko hortxe arrazkia amaitu, tak, Hori da. behar badaki, fotobomb! Bera gabe hau ezinezkoa litzateke. Eta eskerrik esko ere Oian Eder Euskararen Etxeari, gaimerauntzian jarritako konfiantzagatik. Eta baita ere, landerri ere, naiz da, hemen ez da egon, fizikoki laguntze esan edet egun hontan, bai egon dela txatean, eta baita ere lagundu digula aurreko egunetan probak eta egiten. Bai, eta gaur sare sozialetan izan da. Hori da. Kontaketa egiten. Bihatzakora. Eta besterik gabe, hurrengora arte, eta Twitchen elkar ikusiko dugu. Eskerrik asko hor egoteagatik, hurrengora arte. Agur! Venga, arte!